Eredu bat enpresa parteen batura dela uste duena eta injustu ere kohesio honetatik ekarpena egiten diona lurralde osoari, pertsonen gandik hasita. Parte hartzea ulertzeko modu asko daude eta Gipuzkoan modu desberdin hoiek bere bidea aurkitu izan dute. Eta horrek egiten du gure lurraldea zerbait bakarra. Neurri batean esango nuke badela aintzatespen hori horren isla eta proiekzioa. Eta injustu ere honetaz emango dugu gaurko goiza. Ahots adituak izango ditugu parte hartzearen inguruan eta bereiziki ahots arituak. Honetan egunero ari zaretenak. Eta ekitaldiari gaurko goizari Gipuzkoako parte hartzearen egunari hasiera emateko, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusiari hitza emango diot. Eider? Egunon guztioi, ongi etorria ematea dagokit niri Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean. Ondo aipatzen zenun bezala, gaurkoan partaidetza aldarrikatzeko eguna bada, eta aldarrikatzeaz gain, topagune bat egina izan dugu honen inguruan ere gogoetak egin, eta elkarren artean gure jakinduria partekatzeko. Aditu eta aritu, ondo zenioen bezala. Gaurkoan, badugu Sabin Azua gurekin, berak bere jakinduria partekatuko du gurekin, eta gero aldi berean ere edukiko dugu topaketa bat, eta adituak izango ditugu gurekin horren inguruan hitz egiteko. Eta bereziki hemen, Txillidalekun gauden leku honetan eta momentu honetan, jakinda urtarrilaren 10ean 100 urte beteko direla Eduardo Txillida jaiozala, aldarrikatu nahi dugu ere Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Txillidak berak arima industrialari bide eman zion bezala artearen bidez, gure lurraldeak arima industrial hori badaukala eta partaidetzaren bidez, besteak beste berrikuntzaren bidez, bide ematen diola bere etorkizunari gure lurraldeak. Beraz, aldarrikapen hori egin nahi dut. Gipuzkoako Foru Aldundiak garrantzi handia ematen dio partaidetzari, enpresek behar dutelako izan berritzaileak, behar dituztelako egin etorkizuneko apostuak eta partaidetzari eman behar diotelako bere lekua eta bere garrantzia. Gero Insausti diputatuak emango dizue honen inguruan informazio gehiago, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak azkeneko urteetan bere diru laguntza propioak ditu partaidetza sustatzeko, finantzak eta lerroak ere elkargirekin batera langileek kapitalean parte hartu dezaten, también incentivos fiscales desde el año 2016. Eta 2016tik pizgarri fiskalak ere izan ditugu. 3 urte hauetan, 3.000 pertsonatik gora hartu dute parte pizgarri horietan. 558 enpresetan eta 900 pertsona, horietatik 900 pertsona emakumezkoak dira. 896 zehazki. Eta lerro horretan ere aurrera jarraituko dugu. Badu oraina, eta batipat badu etorkizuna. Eta gure konpromisoa Gipuzkoako Foru Aldundi gisa, gure konpromisoa izango da, hain justu, ibilbide horretan sakontzea eta gehiago egitea. Horretarako deitu ditugu gaurkoan Sabin Azua eta berekin batera gainontzeko oponenteak elkarrekin ikasteko eta elkarrekin ere honen inguruan gogoetak egiteko. Besterik ez, gure konpromisoa adierazi eta ibilbide hau elkarrekin egiteko. Hoxe baita bidea, alegia jakintza partekatu eta elkarrekin egitea bide hori. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Mila esker eta ekin diezaiokun iruditzen baldin bazaizue, bertan elkartu garenok eta streamingen bitartez jarraitzen ari zaretenok, jakin hoxe dela gaurko plana. Karrekin ikasten eta gogoeta egiten jarraitzea. Aprovecho también para que sepamos quiénes estamos. Hemen gaudenok nortzuk gauden jakitarren hor ikusiko duzu eta gero ikusiko dugu zeintzuk izango diren gaur gurekin izango ditugun aditu horiek. Izan ere aukera izan edo ez,
sarritan agertzen da aukera hau, Sabina Zuarekin izan ditugun elkarkizketetan, eta motoretako espazio berarekin partekatzeko orea eta privilegioa dugunok badakigu ze pasio duen komunitatearekiko. Hori baita parte hartzearen azpian dagoen kontzeptua, komunitate pertsona bat. Badakigu berak egiteko bide berezia duela eta hori kontuan hartzen duela. Baita bere etika pertsonalean ere. Bere ibilbideak argi hitz egiten du bere konpromisoaz. Argi dago teorizatu egin duela eta praktikan ere jarri duela parte hartzearena batzuetan. Hori zaila izaten den arren. Konpromisoa beti mantendu du eta lurralde estrategiak definitzen eta enpresa estrategiak lantzen lagundu digu. Eta beste inork ez bezala batu ditu konpromisoa, erantzukizuna, lehiakortasuna eta emozioa bera ere. Eusmexeko presidentea da eta hortik laguntzen die hainbat enpresei. Eta beraz, berak ere gorputz sozial honen giharriki indartsuena sustatzen du, enpresena. Berak pertsonen komunitatez hitz egingo digu, baina ziur nago konpromisoaz eta lurraldeaz ere hitz egingo digula. Sabin, zurea da hitza. Egunon. Me he traído los papeles para... Horretxe batzuk ekarri ditut ona, eta hementxe mantenduko ditut, ministro gertatu zitzaion bezala, ni ere hitzik gabe ez geratzeko hemen izango ditut nire horreak. Eta, urrengoan, gonbidatzen nauzuenean ez azpimarratu, hainbeste nire lana izan ere beti ere, gehiegi hitz egiten da, gehiegi esaten da, edo hitz ederregiak entzuten ditut, eta nik apaltasunez egingo dut nire aurkezpena. Ez dut bertako sustapen ekonomikoak esango duenaren spoilerrik ere egingo berak gero sakonduko delako Gipuzkoan egiten dugun horretan, baina Gipuzkoan parte hartzeaz hitz egitea da, mezetan sermoia ematea bezala, ez? Jendeari esatea zergatik ez datorren mezetara. Gipuzkoa da langileen parte hartzen mailarik handien duen herrialdea, lurraldea Europan. Edozein modalitate delarik ere. Eta normalean parte hartzea aipatzen dugunean, kooperatibak datozkigu burura edota sozietate anonimoak, baina hala eta guztiz ere forma asko dauzkagu, bai sozietate limitatuetan esate baterako edota beste gisako sozietateetan. Eta hemen daukagu gure artean adegi bera ere, eta berak aldaketa prozesu bat jarri zuen martxan pertsonen parte hartzearen ulermen horretan. Eta badakigu kooperatiboa mugimendu handia dugula mundu mailan eta inolako beste eredurik ez dagoela, gizartako eredurik ez dugula topatzen Europan, izan ere gaitasun handiak dauzka, bertako lurraldea indartzeko. Eta hor dauzkagu beste sozietetak ere, eta baditugu, krisialditik biziraun eta atera diren hainbat ekimen ere, eta badakigu, behin helburuak ondo argituta enpresa horiek gaur egun erreferente direla, erreferente bihurtu dira, gure lurraldean eta etorkizunen ere hala izango diren ustea eta konfidantza dugu. Hala eta guztiz ere, nik nire hitzaldean parte hartzak izango dituen erronkak landu nahi ditut. Eta egindako ikerketa soziologikoak aztertzen baditugu, badakigu pandemiaren ondoren, denok, edo uste genuen, solidariagoak izango ginela, gehiago parte hartuko genuela prozesuetan, eta gehiago hitz egingo genuela, komunitate horietaz bizitzako alderdi guztietan, baina errealitateak ez garamatza horra. Individualismora garamatza, berehalakotasunera garamatza. Egia da, hainbat pertsonek konpromisoa hartuta dutela gizartearekin, eta izango direla etorkizunan ere parte hartzeko aukerak, baina zaila egiten da pertsonen komunitateak sortzea enpresetan lurralde eta egiturak aldatzen ari diren momentu honetan, eta horri aurre egin beharko diogu. Ez dakit Mondragongo nork aipatu zuen, esan zuen ezin dela kooperatibarik egin kooperatibistarik gabe, ezin da parte egin parte hartzailerik gabe. Eta beraz, gure gizartean dugun erronka nagusietako bat da bertako profesionalak konbentzitzea. Jakinik, helburu jakin bat, helburu komun bat dugula, lehiakorragoak izango garela gure enpresetan eta bere helburu sozialak hobeto beteko dituela horrela. Saiatuko naiz orain nire aurkezpena martxan jartzen.
Eta egia da, hemen atrilean hitz egiten hasten garenean kontuan hartu behar dugula beti dagoela, gaituago edo gaitasun handiagoa duten pertsonak ere. Eta hori dela eta nik mundu mailako 4 erreferente aipatuko dizkizuet. Haiek ondo adierazten dutelako parte hartzeak etorkizunean zein zentzu hartuko duen. Hemen daukagu Joseph Stiglitz, ekonomiako Nobel sariduna, Gipuzkoan egona da eta gustatu zitzaion. Maitatu zuen bertako sistema eta bertako lurraldea. Eta kooperatiba hitza aipatzen dudanean mesedez ez pentsatu bertako modalitate merkantil horretan. Ulertzen dugu kooperatiba pertsonek kooperatzen duten elementutzat. Hau da, helburu komun bat duten pertsonentzat. Eta nik prozesu hori aipatzen dut kooperatiba aipatzen dudan bakoitzan. Horixe bera zioen Stiglitzek eta Kurtzelen emandako hitzaldian ere alaxe aipatu zuen. Eta eraberan Wall Street Journalen ere horixe aipatu zuen. Esan zuen, etorkizuneko mundu lehiakorrean jasangarritasuna bermatzeko ahalmena izango duten enpresa bakarrak lankidetzan eta etorkizuneko proiektu partekatu batean oinarrituak izango dira. Argi dago beraz, berak esandakoa, eta beti lortu behar dugu familia batean, lagun arte batean, helburu jakin eta komun bat izatea, eta helburu komun horren alde bakoitzak bere gaitasunak, bere ahalmenak ekartzea, gure talde horrek emaitza hobea izan dezan banakakoak lortuko lukeena baino. Gari Hamelen aipu bat dakarkizuet hemen, behar bada ezagutuko duzue, egia da orain behar bada enpresen estrategietan ez dela hain ezaguna, baina autore honek eragin du batez ere, helburuetan, asmoetan oinarritutako enpresa hoiek. Iraultza bat sortu nahi duten erantza hoiek, eta berak esaten zuen lehiarako abantaila iturri bakarra negozio eredu berriak antolatzeara. Erakundeko pertsonen parte hartze adimentsuaren inguruan. Berriro ere, pertsonen parte hartze adimentsua eta inteligentean behar da. Bertako negozio eredu berritzaileetan, jasangarrietan ezinbestekoa da pertsonen parte hartzea eta pertsonen adimena kontuan hartza. Beste Nobel saridun bat ere badaukagu, eta El País irakurtzen duzuenok, hau, bere artikuletan irakurriko duzue, hau, eta merezi du, benetan Krugmani jarraitza naiz eta, bere artikuluak sarritan oso amerikarrak diran, guk gringo ere esaten diegu, eta beti esaten du. Edozein modalitateetan parte dauden enpresa parte hartzaileak dira desberdintasun soziala murrizteko galga bakarra. Hemen orain eten txiki bat egingo dut azken esaldi honekin. Izan ere, ez dago enpresak jasangarritasun gaitasuna izateko arrazoi oberik edo arrazoi handiagorik pertsona baino. Hauek desberdindu ditzaketelako bertako desberdintasun horiek murriztuko ditukolako. Enpresa jasangarririk gabe ezinezkoa da berdintasun eskema bat edo parekidetasunan oinarritutako eskema bat izatea gure gizartean, eta gure gizartean Gipuzkoan parte hartzaileetako bat da Gipuzkoan, baina era berean gizarte desberdintasun txikiena duena ere bera da. Badakigu bazterkeria egoeran dagoela hainbat pertsona, eta hoiek ere gizarteratu behar ditugula, baina hala eta guztiz ere guk egitura oso sendoa dugu, eta horretarako enpresak sortu behar dira, jasangarriak, parte hartzea dutenak, kalitatezko enplegua sustatuko dutenak, errenten banaketa egonkorra eta berdintzala egingo dutenak, eta hori ez dionik Paul Krugmanek berak ere esaten du bere liburuan, eta ekonomia Nobel saria lortu zuen ein batean desberdintasun soziala lehiakortasunarekin uztartzeko duen kontzeptu horretan. Hau benetan adierazgarria da eta kontuan hartu beharrekoa da gure erakundeak bideratzen dituzten guztien artean. Hau da, ahalik eta gizarte desberdintasun txikiena lortu behar dugu. Eta hemen dugun hau, Mazzucato da, Mariana Mazzucato, oraintxe bogan dugun autoretako bata, eta ezin ahaztu berak estatuna. Berak komunitatea aipatzen du, beti, eta uste dut komunitate hori berreskuratu egin behar dugula. Eta auzolanaz hitz egiten denean, gure lurralde
irizpidean hori aipatzen dugu. Auzolana da izaera komunitario hori gehien azpimarratzen duena. Orain ere, zaintzen eredua hitz egingo dugu aurrerago behar bada, eta badirudi ez dagoela lotuta guk mintzagai dugun honekin, baina bai, izan ere, azkenean komunitate horietan gure instituzio errol nagusia izan behar dute bertako prestazioetan, eta hala eta guztiz ere komunitate osoa inplikatu behar dute bere adierazte guztietan. Izan ere komunitatea da gizartean balioa sortzen duen ardatz nagusietako bat. Eta hori ezinbestean ulertu behar da. Pertsona erdigunean jarri behar da. Gure erabaki guztien erdigunean. Ekonomia eta politikako erabaki guztien erdigunean. Egia da, enpresek ere hor badutela esatekorik. Eta hemen gaudenok denok, esango genuke, hemen gaudenon artean, pertsonak direla erakunde baten aktibo nagusietako bat. Pertsonak dira diferentzial hori mantentzen dutenak. Eta orain pentsa ezazu zenbat denbora eskaintzen diogu pertsona hoiei. Hau da, hori errealitate egiten. Diskurtsoan oso ondo gertzen da, baina praxiak sustatzen du eraldaketa hori. Praxiak sustatuko du proiektu enpresarial baten bideragarritasuna. Eta horregatik, 4 pertsona horiek aipatu nahi izan ditut hemen, komunitatea, lankidetza, desberdintasuna, aberastasunaren sortzea, horiek dira komunitate guztiak kontuan hartu behar dituzten kontzeptuak, enpresa oroko kontuan hartu beharrekoak. Eta kontuan hartu behar dugu, era berean, eta hau sarritan aipatzen dut Mondragon taldean, izan ere, kooperatibak sortzen direnak, Jose Maria Arizmendiarretarekin ere askotan aipatzen dut, gure mundua oso ezberdina zela lehen, guk gaur egun dugun munduarekiko konparatzen badugu. Izan ere, bertan, irizpideak eta printzipioak berak dira, baina haiek artikulatzeko modua erabat aldatu da. Orain ezin dugu lehengo ikuspegi berarekin lanean jarraitu, orain dizkogun enpresak ez direlako tokikoak mundu osoan zabaltzen direnak baizik, eta beraz kooperatiba guztiak sortu zirenean, etzegoen momentu honetan lehia nagusirik, etzegoen beharrik merkatu jakin batzuei erantzuteko, eta honek prozesua artikulatzeko modu ezberdinak osatzen ditu, eta hor oso argi zegoen zeintzuk ziren hasiera batean kooperatiba horren parte hartzaileak. Hor, zerbitzu horiek haiek sortzen zuzulak, eta egia da orain munduko bazter guztietan egon behar dugula, eta gizarteko beharrak ere aldatu egin direla. Guk gerraren ondoren, pobretutako gizarte bat genuen kooperatibak sortu ziren horietan hasieran, eta beraz hor enpresek ordezkatu zituzten bertan behar ziren hainbat behar horiek, eta ez da kasualitatea Mondragon taldeak formazio horretatik abiatzea momentu hartan etzegoelako gure herritarrei eskaintzeko formazio arauturik edo formaziorik, baina horren mundu aldatu eginda, eta orain ezin dugu enpresa parte hartzaile edo komunitate parte hartzaileak egin mundua ulertzeko ikuskera hori ez badugu, eta mundua etengabeko eraldaketa batean dago. Eta hor, sarritan, ez da kontuan hartzen, ez ditut denak aipatuko, ez zaitezte larritu, bestela Pascal ordura arte hemen egongo gineke, baina kontuan hartu behar den gaietako bat beti geopolitika da. Eta egia da nik enpresa askorekin lan egiten dudala etorkizuneko estrategiak definitzen. Eta geopolitikaz hitz egiten duenean, hemen datoz aholkulariak auzo aldu nahi. Baina geopolitika ezinbesteko da gure erabaki hartze prozesu guztietan, eta hori ikusten dugu. Gazako inbasioak jarraitzen badu, bertako sarraskiak jarraitzen badu, honek eragina izango du. Bertako giza, ondorio, lazgarri, oiek eta onartezin oiez aratago, badakigu hainbat lehiakortasun gai aldatu egingo direla, eta gure enpresetako asko, inguru honetan lanean diharduten enpresetako askok beren estrategia aldatu egin beharko dute, eta Israelen parte hartzen zuten askok orain parte hartzeari utzi diote. Hori aipatzen zidan kooperatiba bateko zuzendari batek, hemen Gipuzkoako zuzendari batek, esan zuten bertako proiektuak utzi behar izan dituzte, eta bertan ez lan egitea erabaki dute, eta hemen ez nahi sartuko etikan, ez nahi sartuko momentu jakin batean herrialde batekin lan egitea etiko ote den edaz, baina Errusiak Ukrainian egindako inbasioak, azkenean gerrate bat sortu duen inbasio hori ere aldaketa bat izan da bertako merkataritza, mundu mailako merkataritzan, eta eragin egingo digu. Eta beraz, geopolitika kontuan hartu beharreko elementu bat da. Eta
Erakunde ezberdinetan lan egingo dugun pertsona komunitateak pentsamendu geopolitikoa izan behar dugu eta gure eskemen barruan txertatu behar dugu. Badan beste elementu bat oso kontuan hartu beharrekoa dena. Bertako ekonomiaren esku aldatza edo regionalizazioa izango litzateke. Egia, bere garaian globalizazioak homogeneotasuna esan nahi zuela, baina hori ulertu bagenu gure aberastasunen banaketa gisa eta baliokateak kate ezberdinetara eramate gisak hori ezinezkoa izango litzateke eta pandemiak hau guztia aldatu egin du. Eta orain gure ekonomia, gure eskualdera ekartzea pentsatzen jarri gaitu. Bere alakotasun horri erantzutera. Eta badakigu orain inguru hauetan eskualdetan lehiakorragoak direla gure eskualde horiek eta hori ezinbestekoa da. Gure lurraldeetan 4 eskualde nagusi ditugu lehiakortasuna egokion. Ipar Amerikan, badakizue nik eremu geografiko horrekiko zaletasuna duena, baina Ipar Amerika puntu neuralgiko bihurtu da gaur egun. Eta bertan ezinbesteko da eta bertako ingurua oso ezberdina da Txinarekiko edo Asiarekiko eta hori ere gara bidean dago eta gu zorionez orain Europan dagoen herrialde batean gaude eta gure etorkizunaren bila gabiltza. Algo anquilosada. Zarkituta. Fidatuta edo sinetsita gure balio sozialak munduko honenak direla eta hori ekonomian igartzen dela, bai, baina lehiakortasunaren trena huts egiten ari gara. Beraz, 3 inguru hor daukagu, lehen Mercosur aipatzen zen, ez da mundu hori gauzatu, badakizu ez zaila den, adibidez Brasilan lan egitea eta lehiakor jardutea. Baina munduaren eskualdekako antolamendu hori oso garrantzitsua da edozein kasutan. 2 gai ukituko ditut. Ze zeregin soziala daukan enpresak, ez hori nola ikusten dugun, hori aldatu eginda. Nire seme-alabe galdetzen zidaten zergatik nenbilen enpresa munduan, eta nik zaten dut, hausaz gertatu zitzaidala hori, beste gauza batzu ditu dalako gustuko, komunikazioa adibidez askoz gusturago nengoke enpresan baina, bizitza oso daramat enpresari eman da, eta ez dut hori orain alduko. Baina enpresaren ikuspegi soziala oso ezkorra da, valorazioa da, ezkorra, txarra. Bakatu, bete berekin sartzen baldin naiz, baina gure telebista ikusten baldin baduzue, nik ala egiten dut uste delako ikusi egin behar dela, baina ekonomiari erreparatzen baldin badiogu, ez dago proiekzio bat hor non ikusten den enpresa dela arlo bat etorkizuneko proiektua partekatzen ez dituena, enpresak ez duela parte hartzen eskolako edo hezkuntza prozesuetan, oraindik ere ikusten dugu enpresa, ezinbestean eduki beharreko zerbait, ezta? Baina, desberdinkeria murriztu nahi baldin badugu, lortu behar dugu enpresa presente egotea, hor egotea prozesu horretan zer. Eta nola lortu enpresa erdigunean egotea? Proiektu askoz erakargarriak sortuz, jendeari lotuagoak, balio sozialari lotuagoak, balioa sortzen jarraituko dutenak, baina bai barruan daudenentzat eta kanpoan daudenentzat. Hor daukagu erronka nabarmenetako bat enpresan. Venezuelarrek esaten duten bezala, ez platika, pasear la platika, alegia hitza eramatea leku guztietara. Zertarako, etorkizuneko proiektu jasangarriak egin ditzaten. Aipatu berri dut, ez da, jarduera edo portaera sozialetan aldaketa bat egotea. Alegia, nola antolatu lana enplegua, nola kudeatu harremanaren barruko harreman horiek, ez bertan egiten dutenekin. Bere alakotasunaren printzipio hori. Jasangarria izango den proiektu bat egin nahi baldin badu, orduan helburu bat behar du, belaunaldien arteko konpromiso bat, proiektu bat sortu beharko du epe luzera begira, eta ez epe laburrera. Hor, arazo handi badaukago. Bigarrena, individualismoa, norbanakotasuna, benetan oso kezkagarria enpresaren ikuspegitik. Prozesu askotan ikusten da gainera, lankidetzarako espazioak sortzea zailagoa da gaur egun enpresa barruan iraganean baino. Eta hor arrisku handi bat dago prozesu horren baitan. Barkaitazue, esaten dudanean, askotan kooperatiba
kooperatibatan, eta sozietate anonimoetan gaudenean, kartila anonimoa gehiago ajola zaigula partekatzea baino. Eta horrekin ez dut esan nahi enpresa proiektu bikaina asko ez daudenik. Baina joera hori da. Gure inguruko enpresen testu inguru horretan, kezka handiegia sortu da neronen baldintzen inguruan. Lan baldintza bakar bat ere ezin dute, ez dut alde batera utzi nahi, sindikatuek hor lan asko egin behar dute. Langileen eskubideak babestu behar direlako, baina ezin dugu jarraitu niren inguruko planteamendu horren inguruan. Arduran, erantzukizuna oso garrantzitsua. Deno pentsatzen dugu besteak ez dutela ondo egiten, gaizki egiten dutela, besteak ez dira erantzule, ez dira arduratsu eta bar. Nik neure buruari exigitu behar diot eta, garatu egin behar dut. Nahi duzuenok, eskura izango dituzue gardenki hauek eta, ez dute gehiago zango horren inguruan. Biste txar bat akart hemen, eta horregatik azeleragailua sakatzen jarraitu behar dugu. Zer daukat hemen, enpresaren iraupena planetan adierazten duena eta horren aurrean gizakion bizi itxaropena. Enpresaren heriotza deritzon hori azkartzen ari da. Egunero, enpresa asko hiltzen dira. Eta erritmo hori izugarri azkartu da. Harvardek neurtu du, 3 urtetik behin egiten du neurketa hori. Eta enpresa baten prozesua adibidez duela 50 urte, 50 urte iraungo zituena, gaur 30 ez da iritsiko. Eta, uste dut hori kontuan izan behar dugula. Kontu zibilar dugula horrekin. Enpresa proiektu bat ez da inoiz nahikoa egonkortzen, ez da nahikoa onartzen. Berdintasun sozialaren mailak, inklusio mailak ez dira inoiz nahikoa errotuta egongo. Eta etengabe horri erreparatu beharko diogu, hori behatu beharko dugu, etorkizuna begira zer datorren ikusteko. Ezin ahaztu, elako exiliotik nator, ezkerraldeko abaitzen nire aita. Manu Robles Arangiz ez dakit ezagutzen duzuen ere, eta malez ez, baina mundu horretan mugitzen zen. Bera, LSTU beren sortzailea da, presidentea, duintasuna mantendu zuen, erakunde horretan transizio lanean jartu zuen, demokraziaren hasieran, eta berak beti gauza bera esaten zuen bere liburuan. Sozialismo komunitarismo du izena, deskatalogatuta dago Robles Arangiz fundazioan, baina la ere lortu daiteke modu klandestinoan, ez hain klandestinuki ere. Nik izugarrizko ohorea izan nuen, ezagutu bainuen eta denbora asko eman bainuen berarekin gazten nintzela. Eta gai hau garrantzitsua da. Berak honela zioen, enpresak pertsonen komunitateak dira, beste komunitate batean txertatutak daudenak. Oso argi zeukan berak LSTV-ren zeregina zela enpresa komunitateak sortzea. Aberastasuna sortuko zutenak, baina baita ere komunitate euskalduna edo euskal komunitatea sortzeko galga jarriko zuena izango zirenak. Gero badago esaldi bat garrantzitsua dena. Kide bakoitzak bere gaitasunen arabera egiten du ekarpena proiektu partekatu batean. Bada esaldi bat liburuan ageri ez dena. Zure gaitasunen arabera ekarpen bat egitea eta zure beharren arabera jasotzea. Marxista omen da hori, ez? Kapitalean agertzen dalako. Baina esango nuke hor dagoela komunitatearen mamia. Daukagun honera eman behar dugu. Eta behar dugunaren arabera jasoko dugu, hori emango baitigu komunitatea. Gu bertara iritsi ezin gaitezkelako. Neurri batean behintzat, jakina, dana ez baita posible. Eta gero, gure komunitatearen bete behar nagusia da, lehiatzeko gai izango den etorkizuneko proiektu bat egituratzea. Eta aberastasuna sortzea implikatzen den esparru guztietan. Hau lider sindikal batek esan zuen, ni beti erabat ados nago Manu Robles Arangizekin. Hor, alde batera utziko ditugu testigantzak,
Eta ikusiko ditugu enpresa partaidetuen abantailak. Nik sinesten dut oien zereginean, Pilik esan du. Nola nik aukera izan nuen beste batzuekin enpresa bat sortzeko aukera multinazionaletan lan egin eta gero. Eta guk esan genuen hasieratikan enpresa partaidetua sortu nahi genuela. Eta hori sortu genuen, ez kooperatiba bat, ez sozietate anonimo laboral bat, ez. Parte hartu genuen, kudeaketan, emaitzetan, eta baita jabegoan ere. Eta azkenean nik alde egin dut enpresa horretatik eta besteen esku geratu da. Enpresa hori modu oso naturalean gainera. Ze eredu jarraituko duten? Ba ezberdina izango da, ni gabe. Baina hori gertatzen da sozietate guztietan. Enpresak egiten dituzte bertan dauden pertsona horiek eta haiek erabaki behar dute. Nik ez dut. Ez da gutxiagorik ere prozesu hori tutorizatu, gustatzen ez baldin bazait. Gauza batzuk ez ditugu gustuko, baina tira, entzuten izango ditut behar bada. Bueno, noizean behin esaten dietala ere. Bueno, zeintzu dira lehiarako abantailak. Oso labur. Gaur helburuaz edo zergatiaz hitz egiten da. Ez da, management kontuetan lan egiten duzuenak, kapitalismo kontzientean sakonduko zenuten. Pandemiak onberakeria dokarri zigun, baina MIT-ko Rebecca Hendersonek, El capitalismo rostro amable liburuan Marian Azupatok ere diskurtsoa aldatu du, sozialago egin zuen pertsonan zentratuago, ordurarte baino. Zodiak indiarra ere berak kapitalismo kontzientean idoi hori garatu du, Mexikon, Monterrein, hori garatzen ari dira, enpresa kontziente batzuen bidez, eta bat, prozesu hori guztiak abian daude. Eta printzipio moduan daukate, helburu partekatu bat sortzea edo izatea. Eta hori bilatu behar du enpresa batek, zertarako egiten ari den. Ze tristea da lanera joatea, jakin gabe zertarako ari zaren lan hori egiten. Zein den zure enpresaren helburua, ze ekarpen egiten dion gizarteari, pertsonen garapenari, zein bilakabide izango duen, identitatearen ezaugarriak zeintzu diren. Bueno, prozesuaren esentzia muina horixe eta hori, enpresa partekatu batean, errazago lortuko duzu, beste edozein enpresetan bezala, non beste batek esango dizun zer egin behar duzun, eta bar. Errazago izango da. Zuzendu jazue gaizki esaten baldin badut, baina esango nuke Mondragonek ponentzia sozioenpresarial berria definitzerakoan zentzu proiektua garatu du lehenik. Alegia, ze etorkizun daukan korporazioak etorkizuna begira. Esango nuke hori ezinbestekoa dela, oinarrizkoa dela, enpresa guztietan. Zergati hori, zertarako bide horria politikan gauza bera gertatzen da, ezta? Ezin zara politikan egon jakin gabe zen olako gizarte eredu izan nahi dizu. Zertarako egiten dugu politika? Zertarako osatu zen atzo gobernu bat Madrilen? Zer egingo du? Zer egin da helburu estrategikoa, ez ministerioak kudeatzea, ez da diputazioko foru aldundiko sailak ere, ez jendeak biziko duen erakunde bat sortzea da, eta horrela bai izango zara erakunde lehiakorrago bat. Eta arreta hobea emango diezu gizartearen beharrei, helburu hori. Orduan, iraunkortasuna ere oso garrantzitsua da. Ondo atozenean ondo, baina gauzako gor jartzen direnean, jakina, iraunkortasuna behiratu behar da. Positisti bat diren prozesuetan zentratuko nintzatekeni, ez negatibistetan. Hobeto erantzungo diogu, proiektu luze bati erantzuteko erronka horri. Lotura emozionala garrantzitsua da, askoz gehiago egin behar dugu. Es una enormidad, pero también nos pasa en casi todos los de la vida. Al final nos entregamos Zapeko enpresetan aquello que nos genera realmente una forma diferente, que nos marca nuestra relación con esa sociedad. Y eso es lo que tenemos que lograr.
Bueno, enpresaetan horixe lortu behar da, lotura emozional hori mantentzea, hori galtzen ari da kooperatibatetan. Bueno, enpresa maitatzearena behar bada urrunegi joatea izango da, baina proiektu baten baitan de ese proyecto. Y creo que es más fácil en una sociedad participada que en otra. esango nuke partaidetzako enpresa batean errazagoa dela hori egitea. Jendea parte hartu behar du, demokraziatu nahi baldin bada. Eta ez hainbeste emaitzetan, jabegoan, eta bar. Ez, parte hartze hori demokratizazio ezaugarri bada. Horri erantzuten baldin badiogu, emaitzetan parte hartzea, errenta hobeto banatzeko, eta erabakiak hartzeko parte hartzea, gai garrantzitsuetan parte hartu ere, etorkizuna begirako garapen horretan, esango nuke, orduan demokratizazio hori sendotu egingo dela eredu tradizionalen aldean. Kalitatezko enplegua, asko erabiltzen da hori, esaldi hori, baina hori ez da soilik zure lana ondo egitea, baizik eta baldintza egokietan lan egitea, errenta banaketa bidezkoa izatea, egiten ari zaren ekarpen horrekin alderatuta. Eta hori askoz errazago lortuko da partaidetzazko horrelako enpresa batean. Gardentasuna, erantzukidetasuna. Adegiren lan harremanetarako eredu berria sortu zenean, ezin dugu 82ko langileen estatutuan agertzen den zerbait. Orduan, eskatzen zen edo exigitzen zen erabateko gardentasuna. Eta asko kosta zaigu, denbora asko kosta zaigu, enpresek, ez bakarrik hemen, baita beste lekuetan ere, gardentasun maila hori eskaintzea. Nola sendotu dezakegu enpresa proiektuak ez baldin badakigu ze ingurutan ari garen lanean. Partaidetzapeko enpresa batek abantaila handia dauka alde horretan, ez? Hain zuzen ere, gardentasuna. Ze gero hortik etorriko da erantzukidetasuna, proiektu partekatuan lan egiteko borondatea ekarriko du, eta ez soilik krisi garaietan. Une guztietan, etorkizuna begirako, erabaki estrategiko hartzen lagunduko digu. Bilik jada aipatu du, beste batzuk ere entzungo zeniaten esaten, nik maite dut gure herria, munduko onena dela uste gauza askotan, baina, mundu zabalean gauza asko ona dago. Orduan, alde batetikan, atxikipena eduki behar dugu, sustaiak eduki behar ditugu, baina ireki behar dugu gure burua, mundura begira. Mundua aldatzen ari da, lehen ikusi dugun bezala. Munduan, oraindik ere, sustraien ideia hori ikusten dugu ezinbestean hemen gelditu beharrarekin. Eta hori osagai kritikoa da. Eta orain erronkara begira ikusiko duzue, hor dagoela nire kezka nagusietako bat ere geolokalizazioa, sustraiak, atxikipena, nun sortzen ari diren merkatuak, eta kariño guztiarekin, respeto guztiarekin, ahaztu iten zaigu, geografikoki zabaltzen garenean, Mexikoko, Brasilgo, Indiako jendea daukagula hor, eta horiek ere eskubide guztia dauzkagula. Elgoi barren oinatin edo arrasaten bizi diren horiek bezalaxe, komunitateko kide izateko eskubide guztia dauzkagu, parte hartzeko, erabakitzeko, eta bar. Hori apurtzailea izan daiteke, pentsamoldearen ikuspegitik, baina nik multinazionaletan lan egin dut, 2005 urtera arte, eta hori guztia bizi izan dut Virginian erabakiten zen, eta Euskadin aplikatu egin bat zenuen. Eta zenukan gaitasunik, etorkizuna erabakitzeko. Hori partaidetzapeko enpresa bat da, 21. mende honetan, hori da galdera potoloa hemen gauden guztiontzat. Nola lortu beste leku batzuetan dagoen jendea proiektuko kide izatea.
Uste dut, ezinbestean, gure enpresa geografikoki presente egon behar dutela munduko beste lekuetan, kalitateko enplegua ziurtatzeko hemen, Euskadin, aberastasuna sortzeko eta balio soziala lortzeko gure eskualde honetan, gure lurralde honetan. 10 minutu, dauzkagu? Bai, hementxe daukate. Laguntzailea, Robert Kennedy ekarri dut ona, beti ekartzen dut. Ze gustukoen hori xenuna nahien artean, eta gainera oso argi gogoan daukadalako, hiltzeneko une hori. Mexikon ikusten ari gine, Los Angeleseko hotelaktan eman zuen mitin hartan eta akabatu egin zuten. Eta txikitatik benetan ukitu ninduen horrek, telebistako oroitzapen horien artean dauka John F. Kennedyren, hiletaren irudiaiek dira baitaren, ez ni oso zalea, baina tira, hor erronka handi badaukagu mundua asko aldatzen ari da, partaidetzapeko enpresek ere aldatu egin beharko dute, inok ez digu ezer oparituko, hori lortu egin beharko dugu, konkistatu egin beharko du, eta horixe esaten zuen Robert Kennedyk. Beti ekartzen dut aipu hau. Gustuko dudalako esaldia, baina gainera, Robert eredu bat izan da, bizitza eredu bat izan da. Eta erronketara joko dut, batzuk aipatu ditut. Hasteko, badugu helburu bat. Ez dugu marketing esaldietan geratu nahi. Ni aholkulari naizen aldetik, ez du joti inori biratuko, baina enpresa batzuk esan digute, bizio bat sortu behar diegula, helburu bat, hori ez du ainora. Ze marketing esaldi bat izango da. Ez, partaidetzapeko enpresa batek izan behar du helburu bat eta danak implikatu beharko ditu eta lotura emozional bat sortu beharko dute proiektuarekiko. Ez da bulego batean sortuko edo zuzendaritza batean. Ez parte hartze prozesu bat izango da edo proiektu bat izango da. Helburu baten berri emateko. Raxisodiak esaten duen gauzari garrantzitsuenetako izango da. Helburuarena, zergatiaren edo zer egin behar den hori, ezta? Irakurri ezazuen lehen atela, non laburbiltzen da liburu osoa eta atzeko 250 horri aldeak, ez dituzue behar. Horre, interesdunak ageri dira, baina, komentatuko nizueke lehen irakurtzea. Gero, komunitatea egokitu egin behar da edatze geografiko horretara. Ez da posible partaidetzapeko enpresa izatea eta parte batek ez parte hartzea. Gobernantza guneetan, kudeaketa guneetan, estrategia kontuetan eta etorkizunari begirako kontuetan. Fakturazio hori dagokionez, hori ez dugu kontrolatzen, baina gehiena Euskaditik kanpo egongo da etorkizunean. Gaur kooperatiba asko dauzkagu, sozietate anonima laboral dauzkagu, enpresa asko daukagu, zeinaren mundua kanpoan handiagoa den bertan baino, eta hori ez dugu ikusten kudeak eta guneetan. Eta pentsa, zuek baldin bazadete, enpresa bateko arduradunak eta zuen mailan eserita baldin bazadete, Txinan adibidez, zerbaitetan parte hartzen nahi zarete, eta alako batean etortzen zaizuen norbait Bilbotik eta esaten dizuete hau da estrategia, hau da garapena, hau da gobernantza modua, balio kooperatiboa dauzkagu eta bar. Enaizek kooperatibezari, berriz esango dut. Balio kooperatibo ez hitz egiten dut, baina gero horiek ez dituzu bizi, ez duzu horietan parte hartzen. Eta barkatu horrela esatea, baina askotan partaidetzapeko enpresa ez den beste enpresetan bezala tratatzen ditugu. Eta beraiek kontuan hartzen ez baditugu, orduan jendea ez da proiektu horretara binkulatuko, ez da? Ez zaio lotuko. Eta nik esango nuke hor erronka handi bat daukagula partaidetzapeko sozietateetan edo enpresetan. Hurrengoa, kultura aniztasuna edo kultura artekotasuna.
enpresa batzuen etekin handiena, 150 Euskaditik kanpo jasotzen dute, BBVaren kasua da adibidez. Azkeneko 20 urteak eman ditu, Mexikon lortzen bere etekina. Urte askotan, ez da Mexikarrik egon administrazio kontseiluan. Urte askotan. Edota zuzendaritza taldean. Bankuaren zuzendaritza taldean. Hori normala da, logikoa da. Pentsa dezagun gure enpresen mailan. Kulturartekotasuna beraz. Hori da osagaietako bat, hain zuzen ere, aberastasuna karriko diona enpresari. Baina jende erakartzeko arazoa ere badugu. Ez bakarrik mundu zabalean barriatuta gaudela, ez jende erakarri behar dugu enpresetara. Hor, arazo garrantzitsua daukagu, arazo demografikoa handia daukagu, eta kulturartekotasuna txertatzeko gai izango gara gure kudeaketan, eta horrek ez du esan nahi emakume batek hartzea, hori ez da feminismoa egitea, ez gobernu batean ez emakume gehiago egotea, ez berdintasunen alde lan egitea da feminismoa. Kulturartekotasuna ez da txinatar bat mairak hartzea, ez txinatar horrekin batera zerbait eraikitzea, identitate ezberdina izaera ezberdina da. Identitateak ez du esan nahi atzera begiratzea, etorkizunera baizik. Identitateak ez ditu balioak galdu behar, baina egokitu beharko du enpresa baten baitan. Eta hori aberastu egin beharko du. Kulturaniztasuna ez da identitatean atzera egitea, ez aberastea da identitate hori, izaera hori. Eta hori ulertu beharra daukate partaidetzapeko enpresek. Beste gai bat, nola egiten diogu aurre norbanakotasunari, individualismoari? Nola lortu lotura emozional hori egotea? Ni sozietate laboral batzuk ezagutzen ditut herri honetan, pentsatzen dutenak, bakarka lan egiten dutenak, administrazio kontseilura iritsiko dira, eta saiatuko dira ez uzten garapena modu partaidetu batean egiten. Horrelako arazoak izan baditugu. Kontseilu errektoretan gertatzen da, gizarte kontseiluan, jende asko hor sartzen da ez beren lana egiteko. Baizik eta horrelako eskubide batzuk, horrelako kontrol batzuk lortzeko osagai batzuen gainean. Baina parte hartzaileak eskuzabala izan behar du. Belaunaldien arteko konpromisoa ez dut hitz egingo, baina ezinbestekoa da. Politikan, beste lekuetan bezala, eskualde hobea utzi beharko dugu, gidatzen ari garen hau baino, eta iderri hori esango diot. Gipuzkoak lurralde hobe izan beharko du, izan dena, baino gu lortu behar dugu gure seme-alabak hobeak izateako baino, enpresa batean, uzten dugunean, enpresa hobea utzi behar dugu jaso genuena baino. Eta esango nuke hori errazago egiten dela partaidetzapeko enpresa batean. Baina individualismotik ez, horrek talka egiten duelako belaunaldien arteko konpromisoarekin. Bere garaian kooperatiba bat defendatu egin behar izan nuen, ez da Mondragon taldekoa, inor ez da dila ofenditu. Eta ark lortu nahi zuena zen kooperatiba saldu, zergatik? Kalkulo batzuk egina zituztelako eta hobeto ateratzen zitzailako dirua jaso kooperatibista moduan eta beste lan txikiagoak egitea, konpromiso bat uztea baino. Han zegoen inork ez zuen kontuan hartzen, beraiek zeukaten lan hoiek izateko, zeukaten merkatua izateko, lehenagoko norbaitek sekulako sakrifikazioak egin zituelako prozesu hori uzteko. Ez zirela orduko kooperatibistak bezala bizi. Eta horre gure denean egon behar du. Eta gaur egungo gizartean zailagoa da hori lortzea esango nuke iraganean baino. Partaidetzapeko enpresaren abantailatako bat da nire ustez, gero errentak partekatzeko modurik onena delako. Hori enpresan hasten da. Bidezko sistema bat enpresan hasiko da, Eta gure enpresak lehiakorrak baldin badira, hasieran esan dudan bezala, desberdinkeria sozial gutxiago sortuko dugu.
Ez dut uste inor dagoenik hori helburu nagusia ez denik, gobernu batean edo zein lurraldeetan. Desberdinkeria baina arlo guztietan, ez soilik arlo ekonomikoan, aukera berdintasunak eta bar. Gure arazoetako bat da talentua erakartzerakoan, partaidetzapeko enpresa baldin baduzkagu, jendeak kolaborazio markoa sortzen baldin baditu, jendearentzako garapen markoa sortzen baldin baditugu, helburu jakin bat ematen baldin badiegu, egunerokotik harago, errezagoa izango da talentu horrek gugana etorri nahi izatea. Edozein talentuk ez du balio parte hartzaileak ez baldin baditu gizarte horrek, baina enpresa mota bat, gizarte mota bat, pertsona mota bat nahi dugu, eta talentua erakartzen baldin badugu, orduan hori guztia indartuko dugu. Profesionalen defizita daukagu Euskadin, eta talentua erakarri beharra daukagu. Partaidetzapeko enpresa izan daiteke, erakargarria gertatuko zaien zerbait? Beste leku batzuetatik etortzeko, batzuentzat bai, eta beste batzuentzat ez. Arlo guztietan gertatzen den bezala, ze jende askok ez du partaidetzapeko enpresa hori nahiko. Sí sale de la pandemia y ya del cambio que se está. Baina haien balio soziala ikaragarria da, eta pandemiatik eta pandemiaren ondoren ikusi da behar izan bat dagoela enpresek balio ekonomiko eta soziala era barean. Eta hor dago Michael Porterrek dioen balioaren kontzeptualizazioa, badago bertako balio sozialaren neurtzeko ere formula horiek guztiak, eta iruditzen zait gizarte bat parte hartzailea bada eta bertako biztanleak, bertako enpresen garapenarekiko konpromisoa hartzen baldin badute, horrek balorazio sozial hori egitea lortuko du. Hau ez da trainerari dirua bere horretan eskaintzea, honekin gure proiektua sortzen dugun bitartean, gure ekosisteman barruan balio sozial bat sortu nahi dugu. Eta honekin ekosistemarekiko harreman lortuko dugu. Hori da, gure etorkizuneko erronketako bat, eta iruditzen zait hor jarri behar dugula gure harreta nagusietako bat. Horrez gain, gure erakundea ere indartu behar da. Bere erakargarritasuna indartu behar dugu, eta hori ere ezinbestekoa izango da. Ikusiko dugu, nola, etorkizuneko munduan, iruditzen zait dagoeneko ja hor dagoela, baina etorkizuna kooperazio edo lankidetzaren araberakoa izango da. Lankidetza unibertsitateekin, enpresekin, ikerketa zentroekin, gobernuekin, gobernuzkanpoko erakundeekin, artikulatu gabeko erakundeekin, hainbat sozietateekin, lankidetza beharko dugu izan ere, gero eta zailago izango da, gure helburu sozial eta enpresaren horiek sortzea, ez badugu gure lankidetzako bidea ireki. Eta lankidetza horretarako zabalik egon behar dugu. Batzuetan ez gara behar adina erakargarri lankidetza baterako enpresa baten. Ez gara erakargarri eta saiatu behar dugu nolabait gure erakargarritasuna handitzen besteenganakiko. Hori behar dugu, baina erakargarritasuna erakunde jakin batzuetarako da. Guk bide sendoa eta egonkorra egin nahi dugun kide horiekiko. Eta gure lan ereduari dagokionez, eta honekin amaituko dugu, gure lan eredua bera ere oso garrantzitsua da, eta hori etengabe eskatzen dugu. Ez da egia gazteek ez dutela lan egin nahi, hori ez da egia. Ez da egia gazteak alferrak direla. Hemen, gertatzen dena da gizartea aldatu egin dela, eta enpresa proiektu erakargarriak egin behar ditugu, modu erakargarrian tratatu behar ditugu, proiektuak garatu behar ditugu haiei begira ere, eta bilatu behar ditugu mekanismo batzuk ez, behar bada kontziliazioari begira, bertako zentzu legalean bezik eta kontziliazio hori behar da enpresako interesen eta interes pertsonalen artean. Honek ez du esan nahi lana alakarta egin behar denik, neurrirako lana behar dugunik. Izan ere, sarritan esaten dute, erakunde asko esaten dute, bertan, norbere neurri lan egin daitekela edozen erakundetan, hori ez da horrela, eta ez da horrela izango, inola ere, baina gure eredua egokitu egin behar dugu. Eta partaidetzapeko enpresek hori egin dezakete, bertako langileenekiko erakarritasuna ditu dezakete, neurrirako proiektuak egin ditzakete, eta beraz hori, kontentzio dike bat egin sor dezakegu, aipatzen den gazten konpromiso falta horrekiko. Ez da guk genuen konpromiso bera, baina ez du esan nahi konpromiso txikiago dutenik. Ez berdina da. Eta hori ongi ulertu behar da. Amaitzeko gobernantza ereduak aipatuko ditut. Eta esan beharra daukat, erronka nagusia gure gobernantza ereduak aldatzea dela. Hori da
nagusia momentu honetan. Gure ereduek aldatu behar dute. Eta kooperatiba bateko errektore kontseiluak izan behar du benetan administrazio kontseilu bat. Bertako pertsonek ere etorkizunerako proiektu bat garatzeko ahalmena izan behar dute. Eta bertako gizarte kontseiluak edo kontseilu sozialak bertako lankile guztien eta printzipio guztiak indartu behar ditu. Eta horrez gain gerentziak eta zuzendariek zuzendu egin behar dute. Eta batzuetan gertatzen da, lan sozietateetan ere gertatzen da, zerritan administrazio kontseiluek garatu egin behar dute hobeto beren lana. Hori da guk daukagun erronka nagusietako bat. Eta horri, kulturaniztasuna, edapen geografikoa gehitzen badiot iruditzen zait, gobernantza eredua dela daukagun erronka nagusietako bat. Eta orain, ez dakit nire hitzaldiak entzun dituzuen, sarritan erabili izan dut aipo, baina kontua da ni gu garelako naizela. Hori da komunitate baten erdigune, bihotza, hori da partaidetzapeko enpresa baten erdigune. Ni ez naiz inor ingurua edo sarerik gabe, eta nire sarearen ni gabe ez da hain egonkortu egongo. Eta, aipatu dugu, gu partaidetzapeko enpresa batetik abiatuta guk lehiakortasunekiko konpromiso bat daukagu, eta guk erabaki dugu, eta honek erabaki voluntario izan behar. Guk erabaki dugu enpresa komunitate bat sortza. Hori norbanakoaren erabakia da. Enpresa ereduak asko dira, 50, baina guk erabaki dezakegu partaidezapeko enpresa bat sortzea eta bertan pertsonen sozietate horiek sortza. Baina horretarako formula ezberdin bat behar dugu. Eta enpresetan sarritan ez da aipatzen. Sarritan enpresetan aipatzen dira misioa, bizioa eta baloreak. Eta bari hori copy-paste mantra bat bihurtu dela. Hau da, besteak esatutena kopiatzen dugu, bereik esatutena digu. Baina ideologiaz hitz egiten dugunean benetan, bertako printzipioak erakundearen kontzeptuak ezinbestekoa dira bere jarduna egonkortzeko. Ezinbestekoa. Eta hemen argia da, ezin dugula partaidetzazko enpresa bat izan ez badugu lehiakortasun enpresarialik. Partaidetzako prozesuak lehiakortasunik gabe, porrotera. Eta egia da, Argentina se va por el caño, esaten dute, ez da, pikutara doa. Eta beraz, hemen ezinbestekoa da kalitatezko enplegu bat sortzea, hori da gure printzipioetako bat, eta bertako balio ekonomikoa indartu behar da, eta desberdintasun sozialen kontrako borrokari ekin behar diogu. Eta, azkenean planeta hobetu ere ekin behar dugula jartzen dut, izan ere, hau esaten ez badut, badirudi ez dagoela modan, planeta hobetu behar da. Baina, guk gure gizartarekiko dugun helburua bete behar dugulenik eta behin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mila esker, Sabin. Errepaso ederrau egiteagatik ez bakarrik nondik gatozen baita nora goazen ere, ezta? Eta esaten genuen hasieran, aditua eta aritua bietan biak uztartzen dira kasuanetan eta uztartzen dira ere ondoren izango dugun mai inguruan. Talentuari buruz hitz egiten dugunean erronkak errepasatu ditu banan-banan asko dira eta talentua aipatu du Sabinek. No es una competición por el talento. Hau ez da talentorekiko leia bat, baizik eta beharrezko baldintzak sortzea da helburua talentu horrek bere garapena egiteko bideratzeko lekua topa dezan. Gure artean proiektu horiek behar ditugu eta badirudi parte hartzea beran abantaila dela bide horretan. Talentua erakarri eta geurean mantentzeko erronka horretan. Eta hori izango da gure maingururako daukagun erroketako bat. Ez da erraza, ez dakite edalontzia non utzi ere, hemen artelan baten gainean usteak erreparen baten dit. Baina, orain urrengo maingurungo partaideak gonbidatuko ditugu. Eta hauek, Sabinen gisa, bai ikuspegi eta praktika bera ere kombinatzen dituzte. Horretarako izango dugu nahi Andueza gurekin ekonomia zuzendaria, Igo, mesedez, uste dut dena prestatzen ari direla, hemen jarriko naiz. Behar bada dena, modu desordenatu notziko dute, baina hemen txet. Eskerrik asko, Unai. Ekin batera izango dira Xabier Zubizarreta, Maria Angelika Martinez eta Inigo Larrea. Parte hartzea eta talentua da eskatu diegun gogoetarako partekatzeko ardatza. Hortik aurrera, aipatu diren gainerako erronkak ere, zalantzarik gabe,
antxe izango dira. Ahora sí, eskerrik asko. Egunon guztioi eta eskerrik asko Pili, sarrera egitearren eta egunon baita ere nire solaskide gaurkoan zaten maikide guztioi, bai. Aipatzen zuen Pilik errepaso ederra egindula, bai, Azua jaunak, eta horrelaxe da. Egia esan, zubilan egitea bere hitzalditikan maingurura ez litzateke oso konplexua izango, baina utziazue pare bat puntutan oraindikan ere azpimarra gehiago egiten edo azpimarratzen, bai. Oso garbi gelditu da bere hitzalditikan partaidetzak badula bere lekua, ematen dizkiola bere berezitasunak eta abantailak enpresa proiektu bati, eta pertsona erdian jarri du, bai. Egin du aipamena eta esan du joera demografikoa, bai. Utziazu hori azpimarratzen oraindikan gehiago, eta deno dakigu joera demografiko hori zein dan gaur egunean Europan, eta hori Euskadira edo eta Gipuzkoara ekarriko bagenuke, oraindikan ere hori gehitu edo eta azentuatu egiten da, bai. Errelebo, belaunaldien arteko errelebo badao, bai, baby boomer famosuak, bai, dagoeneko ja, pixkanaka lan mundutikan, aktibo izatetikan, bigarren fase batea pasatzen dien hortan, talentua, pertsonak, ekipua, gaitasunak, bai, gero eta urriago, gero eta konplejuago, proiektuak erakargarri, aipatzezun enpresa proiektu horiek atraktibo, erakargarri nola egiten ditugu, bai? Azken finean, pertsona horiek hautatu ahal izango dutelako, bai? Zenbat aldiz entzun diegu enpresa desberdinei esaten, orain dela urte batzuk, elkarrizketak egiten genizkien, ez? Pertsonei eta hautagaiei eta gaur egunean badirudi pertsone beak egiten digutela eta enpresari egiten diotela elkarrizketa hautatzeko aukerak badaudelako, bai? Belaunaldi aldaketa horrek aldi berian badakarki baita ere aukera bat, gero eta kultura, parte hartzeko kultura, inklusiboa den kultura bat enpresetan txertatzeko. Beraz, ikuspuntu horretatikan ere, ipintzia nahiko nuke, bai? Eta galderak hortik jungo dira. Eta azkenik utzidazue, ezagutza aipatzen eta iaia joko bat egiten, ez? Gaur egungo gure enpresa sareak, Gipuzkoar enpresa sareak, ematen duen balioa, ematen ditun gaitasunak, balio gehiena ukigarria ez den balio bada, ezagutza. Pertsonak eta pertsona horien ukigarria ez den talentu horrek egiten du gauzak eta produktuak lehiakorrak izatea eta merkatuan gaur egunean enpresa horien lehiakortasuna eukitzia, bai? Pilik aurkeztu dizkigu, utzidazue pixka gehiago aurkezten, bai? 3 solaskide ditut mai honen inguruan, pertsonetaz arituko gea, talentuaz, gaitasunaz, ekipoaz, nola egiten dezu erakargarri, nola egiten dezu ezagutza horren transmisioa, nola lantzen dituzue gai guzti hauek. Iruditzen manima zaizu, lehenengo ronda baten enpresa aurkeztuko deu, bakoitzan hundikan datorren, bai, Xabier Zubizarreta Smartlogetik dator. Xabier, konta eguzu pixka gehiago, agian igual ez zaituzte amengo pertsona batzuk ezagutuko eta. Nun dago Smartlog, zer egiten dezue? Bueno, Smartlog urretxun sortu den enpresa bada. Eta hori esplika horretik, nik erreparo pixka bat dauketz, panekin jende askoen gozala hemen, baina ikusita zintzuk etorri zaten eta ze bagaje da, ze daukezuen, nik esplikako etenak edo nik esango etenak ez dakizen bat aportako izuen, ze zuek zate nahi gehiago aportako zen idatena seguraski ez, baina saiako naiz aldan dana ematen. Hori alde bate utzita, jarraituz Smartlogekin, Smartlog enpresa oso gazte bada, ez dauzke bandi 8 urte, 7 urte eta piko dauzke, 2016 sortu zen, eta, gure ekintza da ingenieritza integral bat izatea intralogistika mailan. Guk saiatzen geha, bezero bakoitza bakarra balitz bezala tratatzen, estudio bat egiten neurrira, eta estudio horren arabera ahalik eta edo guk pentsatzen duen proiektuik onena ematen bere beharretarako. Bai efizientzian edo bai rendimentuan, bai koste eta inbertsioan eta bai retornoan, ez? Gauza hori dana kontun hartuta. Gure motorra guk ez dauko aktiboik produzitzeko motorra pertsonak dira. Eta, igual
topiko bada, lehen Sabinek esan du, hori demostrain behar dela, eta bai da, gu pertsonak gea. Smartlock lan talde bat da, eta ekipo bat da, bai, pertsona batzuk, esan dezagun, protagonismo gehixo dauke kanpora begira, baino barru mailan eta pixkat ezagutzen digutenak, ez gea kooperatiba bat, baino bai gea oso kolaboratiboak eta oso partizipatiboak, bai. Eta, bueno, gaur egun 15 zazpi urte hauetan 15 herrialde diferentetan ari gara lanen. Hemen Europan, Espainia, Portugal eta Frantzia, Sudamerikan eta Latinoamerikan bereziki beste zazpi herrialdetan, eta Arabia Saudi, Emiratuetan eta Egipton ere badauzkagu bai pertsonak eta bai aktivitatea. Eta, 120 pertsonak gea, 120 pertsona kudeatzen eta multikulturalitatean oinarrituta ez da bat erreza, esfuerzo handik egin behar dira, ze hemen gauzak esateko modua dauku eta beste herrialde baten horrekin beste gauzatu lezten du eta asarrea sortu lehizke intentzioik ez dagoen ekintza batzukatik eta zaila da, ez? Eta, innovazioa ere gure egetako bada, gu robotika mobile dauku helburu gure soluzioetarako, inteligentzia artifiziala sistema resilientiak egiteko, eta hau zergatik, aplikatzen nahi gara logistika 4.0 gaur egun, eta logistika 5.0 baten pentsatzen gabitz. 5.0 hori garbi dago pertsonatan oinarritutan bar dela, garbi dago sostenibilitatean oinarritutan bar dela, eta batez ere pentsatzen dugu resiliente izan bar dela. Eta resilientia sortzeko, eta bi eradare, pertsonak izan behar gara resilientia gure jarrerarekin adazteko, eta gero teknologiak ere izan lehiketel resiliente eta laguntu dezake. Eta bukatzeko, partizipazioarekin oinarrituta, guk gure kudeaketan sartu dugu sostenibilitatea globalki eje principal bezala. Eta sostenibilitatea horretan, ekonomia eta gobernantza die oso klabiak oinarritutarelako batez ere, nola esaten da, konfiantza sortzen. Konfiantzatik ez balin badau, ez dau partizipazioik. Orduan, gure apustutako bat da konfiantza. Konfiantza sortzen da ekintzetatik eta erakusten. Orduan, oso garbi dauku emandako hitza bete inber dela. Honestidadea da arro importantenetako bat. Eta gertatu lehik, momentu konkretu batean hau iriki, eta ni askotan pasatzen zate eta gauzat esatea, baina denbora pasa hala, esan honura ez da hain aplikablea baina egokia momentu honetan, edo gutxiko interesatzen zat, baina inberra dago. Orduan, ezin da esan gauza bat eta beste bat, orduan hori da gure baloretako bat. Eta gero dauzkagu posteje, sostenide barruan, bat. Eta hemen erderera pasako naiz, komodogo sentitzen izalako, bat da la sociedad. Lehenik gizartea daukagu, eta gizartea ulertzen dugu guk sortzen duguna gure ingurunera itzultzeko. Bertan aberastasuna sortzeko. Eta entzungo dituzen printzipetako asko kooperatibismotik datoz, izan ere nik lan asko, urte askotan jardun dut kooperatibetan, eta uste dut oso eredu bikaina da. Bere alderdi honak eta txarrak dauzka, noski, baina alderdi honekin geratu behar gara. Eta beraz, guk gure ingurunean sortzen duguna itzultzea ezinbestekoa da. Bigarrenik hornitzaileak dauzkagu, hornitzaileak eta partnerrak dauzkagu, baina saiatzen gara gure hornitzaile hauek estrategikoak eta gertukoak izaten. Haiekin lan egiten, saiatzen gara gure ezaugarriak elkarrekin garatzen. Hirugarrenik bezeroak dauzkagu. Guk egin nahi duguna da gure bezeroei behar duten hori eskaintzea. Eraginkortasuna izatea, efizientzia hobetzea. Eta guk egiten dugun sistemekin markatu zein pertsonekin guten lan pentsatzea. Eta horretarako, urretxun, ia teknologia 5G-ko teknologiako zentro bat daukagu, batzuek egontzarete, eta hori daukagu, gure bezeroak gurera etortzeko, eta robot errealekin horrek nola funtzionalako luken ikusteko inbertsioak egin aurretik, eta azken puntua eta garrantzitsuena pertsonak dira. Eta horretan, saiatzen gara aliketan malguen izaten, euren eguneroko bizitza, lan bizitzarekin partekatu izateko, ez daukagu arau jakinik, norberak erabakitzen du, noiz etorri egoitzara, noiz egin lan etxetik, eta horrez gain, formazioa ezinbesteko zatugu, eta bere ongizatea kontuan hartzen dugu. Bi lanaldi erdi dauzkagu,
bi goiz, non esmarlokeko lanak, pues hor lan egin dezaken, forma daiteken eta terapia jaso dezaken, eta horretarako etorri egin behar da, izan emanez gero, etorri egin behar da, balintza bakarra jartzen dugu. Eta azkenik jasangarritasuna eta ingurumena, eta horri begira gure ibilgailuak kalkulatu egiten ditugu, erabakiten dugu, elektrikoak edo hibridoak izan behar duten, eta horrez gain belaunaldi fotovoltaiko bat ere martxan jarri dugu, zentzu horretan proaktiboagoak izaten. Marian Martínez, Marian Zutargi. Bera Zutargitik dator, inklusio munduan ezagutu genuen elkar, zuek aniztasun funtzionala duten pertsonek lan egiten dugu, eta sozietate laborala zarete, ez da? Orduan, erderaz hitz egingo dut. Sí, efectivamente, sí, Zutargi. Zutargi, enplegu zentro bat da. Eta guri gustatzen zaigu sozietate anonimo laborala garela esatea. Izan ere, eredu horretatik sortu ginen, eta gure eredu honetan pertsonak erdigunean jarri nahi genituen. Horretarako, guk parte hartzea ulertzen dugu bai enpresa barruan, baina baita enpresatik kanpora ere. Izan ere, guk harremana dugu gure bezeroekin, baina hori ezinezkoa da, benetan eredu jakin zurrun horretik, baizik eta guk eredu kolaboratiboa bat, lankidetzazko eredu bat behar dugu pertsonak erdigunean jartzeko. Eta nortzuk jartzen ditugu erdigunean, behar izan handiena duten pertsona horiek, eta haientzako aukerak sortzen ditugu. Haiek eurek esaten dute guk aukera eskaintzen digula bizi proiektu bat izateko. Eta hori ikusirik gure parte hartzeko eredu honek ahalbidetzen du. Haiek protagonista izatea. Eta sortzen dugun jarduera honetan, aniztasun funtzionala duten pertsonak dauzkagu, beraz, bazterkeria arriskuan dauden pertsonak dauzkagu, eta baita desgaitasuna duten pertsonak ere hainbat lagun ditugu. 100 lagunetik gora dauzkagu, eta iruditzen zait kopuru polita dela, izan ere aniztasun horrek begirada asko ekartzen ditu, eta lortzen dugu nolabait gure begiradak guztiak kombinatu eta etorkizuneko proiektu kolektibo bat sortzea. Hori erronka da, inolako zalantzarik gabe, Xabini entzun diodanean ere, kontuan izan ditut guk zein eremutan lan egiten dugu, nor daukagu helburuan gure gobernantza ereduak eta aipatu dituenean, nik oso identifikatuta ikusi dut bere aurkezpenak guk daukagunarekin. Korporazioa aipatu da, ez eredu bakar bezala, baina kooperatiben pixua, Mondragon, talde handiena bezala, ez dakit aurkezpeni behar dezuen Inigo, baino. Bueno, talde bezala ez dut uste, Inigo naiz, Inigo Larrea, talentuaren ardura eramaten dute zentro korporatiboan. Bai esango duzu pixka zentro korporatiboan, azken ni naiz bazkidea Mondragon SECOPeko izena duen kooperatiba batena, hortxe 60 pertsona gaude, hemen dago zigor baita, ni baita ere Xabier bezala intimidatuta nago, zati dauket jefe hoi bat, hortik, eta importantena bizilagun bat, badaki. Hemen gezurrik esaten badegu, nire lagun batek esaten duen que un experto es una persona a más de 100 kilómetros de su casa, eta hemen zailado kegu, baina, bueno, azkenean Mondragon korporazio ezagutzen duzue. Mundu mailan oso ezagunak, bazkideak era ein oso altu batean, eta azkenen gaugera eredu bat partekatzen dugun kooperatiba multza bat. 81 kooperatiba oso desberdinak, bai tamainan, bai sektoretan, eta bakoitzak bere erabakik hartzen ditu, gure korporazio ez da giti berakoa, da beti gorakoa, ematen du hemen ere lana justifikatzen ere naizela, baina benetan zaila, nolabait parte hartzea, kooperatiba mailan, baita ere, korporazio mailan ere hori nola gustatu. Azkenen nolabait autonomoak diren eta korresponsableak diren kooperatibak martxan jarri eta nolabait sinergiak sortu, eta hori gure lana. 50-60 pertsona izango gara, zentro korporatiboan, arlo desberdinetan, neu arlo sozialetik nator, eta gero sakonduko dugu pixka gehiago zer egiten dugun talentu erakarpenean edo talentuko garapenean eta parte hartzeko eredu horretan, ez? Eskerrik asko, Inigo. Pues si os parece, os haré una...
Oso ongi, eskerrik asko. Ongi iruditzen bazaizue, bakoitzari galdera bat egingo dizuet eta ronda bat egin nahiko nuke gero amaitzeko zuen iritzia zein den kontrastatzeko. Xabier, aipatu duzu Smartlocken kasuan, oso urte gutxietan hazkunde handia izan duzuela, bai enpresa mailan baita pertsonei dagokienez ere, hasi egintzarete. Esan duzu, 120 langile dauzkazuela, orain, plantillan, denbora labur horretarako zifra handia da, ez da? Eta jakin nahi nuke zuek Smartlocken enpresetara gerturatu zareten fase horretan kaptazio teknikarik erabili duzuen. Nola gerturatu zarete enpresetara kaptazio egin duzue, beste ereduren bat erabili duzue, eta hori kaptazio hori aldatu egin duzue azken urteetan, ala ez? Galderari erantzunez, uste dut hasieran, hor, aipatu behar dut eta esan beharra daukat, niri kaptazio hitza ez zaidala gehiegi gustatzen. Niri erakartza gehiago gustatzen zait. Kaptatzea ez zaiten beste gustatzen. Kontzeptu hori ez da. Baina, uste dut saiatu behar dugula garatzen gero jendea erakartzeko eta ez berta mantentzeko. Eta hor, gerora sakonduko dut hirugarren galdera batean behar bada, baina erakartzeko horretan, hasieran nahikoa geneukan, abiatu ginenean, kontuan genuen, urrengo hilabete zerbait kobratzeko adina genuen, hori zen, kalkulu horretan geunden hasieran. Eta, 2 ero elkartu ginen, ideia batean sinesten genuen, ilusio bera genuen, uste genuen, gauzak bestera batera egin genitzakela, eta, hor elkartu ginen, eta hasi ginen hizketan, eta, horrela gauzak lantzen hasten denean, ez dakizu noraino heltzen garen. Eta lehen urte terdi oso gogorra izan zen, denetarik egiten genuen. Bizira oinali izateko, ezagutarazteko, gure enpresa irudi ona emateko, eta lan horretan pixkanaka jendea gugan sinesten hasi zen, eta bigarren etapa batera pasa ginen. Bigarren etapa horretan beste aukera batzuk sortzen joan ziren, eta horiek gure asmoekin lerrokatuago zeuden. Eta hor bai, hasi ginen talentua beharri izaten. Baina, ez genuen talentua erakarri modu estruktural batean, edo nolabait talentu horri begira. Guk behar izan batzuk geneuzkan, genituen ezagutzen genituen pertsona batzuk, gu ezagutzen gintuztenak ere, genekien, gure enpresa honek eta gu transmititzen genuen horrek jendea erakartzezakeela, eta normalean jende ezaguna da geureratzen dugun hori. Guko, banan erakartzen dugu talentu hori. Eta oso, momentu polita da hori, baina egia da denborak aurrera ginela gero eta zailagoa dela banan gerturatze hori, eta talentu erakartzeko beste ekintza batzuk egin behar direla pixkanaka, eta hor gehiago kostatzen zaigu, irudimen erabili behar da, erakargarri itxura hori izan behar dugu, izateaz gain, irudi ere garrantzitsua da, eta hor saiatzen gara beste balio batzuk sortzen, beste irudi bat ematen, kanpora begira, erakargarritasun hori handitu ahal izateko. Zentzu horretan, hainbat ekintza egin ditugu. Eta, iruditzen zait, bozgorrailerik onena gure langileak, bertako pertsonak direla. Eurek erakusten dutelako zer garen, eta haiei esker inguruko jende askok erakartuta sentitzen direlako eta geure ontzira etortzen direlako, baina hori gero eta zailagoa da. Orain proiektuen fase batean gauden, non saiatzen ari garen formazio faseak, prestakuntza faseak lan kontratuekin bateratzen, horrela, unibertsitatetik atera eta ikasketak amaitu, aipatzen zuzen gure ontzira erakartzeko eta gurean garatzeko. Guk, saiatzen gara, elkarrekin garapen hori eskaintzen. Guk formazio prestakuntzari eskaintzen dugu, haiek ere ekarpena egiten digute. Fase horretan gaude momentu honetan. Eskerrik asko, Xabier. Marian, talentuara aipatu dugu, pertsonak eta talentua, eta badirudi orain, talentu hori oso formazio kualifikatutara bideratzen dela, baina ez du zertan hala izan, ez da talentua pertsonen gaitasuna delako, eta zuen erakunde batean, uste dut,
ezagutza transferitzeko estrategia oso importantea izango dela. Hau da, zuek pertsonak erakarri behar dituzue, talentuan maila guztietan erakarri behar duzue, fase batean, non eraldaketa betean eta belaunaldi aldaketa betean zaudeten. Nola erakartzen duzue talentu hori? Behar bada hobe delako erakartzea hitz egitea kaptazioaz baino. Bai. Lehenik, aipatu nahi nuke, ni neu ere erakarria izan nintzela, Zutargik erakarri egin ninduen duela urte pare bat. Kooperatiba eremu batetik nator, eta, kooperatibismoak asko irakatsi zidan helburu hori ikusten, eta Zutargitik horrek erakarri ninduen nik helburu edo asmo hori partekatzak, eta beraz lehen pertsonan bizi izan dut hori. Eta eraldaketa prozesua abiatu genuenean, 2002an parte hartze prozesu intentxo bat ere martxan jarri genuen. Horrela, helburu hori zabaltzeko eta guztiok erakunde gisa nolabait ukitu ali izateko gure helburua izan ere, helburua sarritan hain abstraktua da, non, gu saiatu ginen hori ukitzen. Iruditzen zait oso prozesu polita izan zela, eta prozesu horien ondorioetako bat izan zen Zutargik helburu argia duela. Pertsonak dira Zutargiren helburua. Desgaitasuna izan, bazterkeria egoeran edo arriskoan egon, edota bestei laguntzeko behar izan altruista hori izan. Pertsonak erdigunan dituen enpresa bat gara. Eta hortik abiatuta, gaitasuna izan dugu hori bestei erakusteko eta besteetara trasladatzeko. Zutargiko lankide bat ere hemen gure artean dago, berriki hasi da gurekin lanean, eta behar bada ari galde diezaiokezue zer erakarri duen, baina ziur nago helburua ikusteko aukera izate horrek erakarri duela. Eta hori da nolabait guk erabiltzen dugun erakarpenerako tresna. Bai, enpresa partaidetua gara, kapitalaren ia 60% langileen eskura dago une honetan, 80% dira desgaitasuna duten pertsonak eta jabegoa daukate, baino altruistak dira, ez daukagu irabazi asmorik, beraz erabakietan parte hartzen dugu, baina sortzen den etekin hori guztia enpresan uzten da. Beste batzuek ere aukera hori izan dezaten. Berabat, hori ukigarri egitea lortzea, garrantzitsua da, ze oraintxe zabaltzen handitzen ari gara, eta orduan jendeak gurekin lan egin nahi du. Eta gure helburua da, gure nahia da, hori eskaintzen jarraitu alizatea. Uste dut aukera bat dagoela hor, talentuen anistasuna aprobetxatzeko, probesteko. Bakoitza bere gaitasunen arabera. Proiektu bateko parte kide izateko aukera izan dezaten. Modu kolektiboan lan egiten baitut. Hoie dira gakoak nire ustetan. Galdera bat inigo. Zuen korporazioan kooperatiba ezberdinak daude, sektore ezberdinetakoak, jarduera arlo ezberdinetakoak, politikak sortzerakoan, talentu erakartzeko egitura sortzerakoan, talentu anitza. Zuek prozedura komun bat erabiltzen duzue, sistematika komuna, edo kooperatiba bakoitza bere estrategia propioa dauka, zer esango zen iguke horri buruz? Estrategia komplexua da, bi gauzak egiten ditugu, alegia, kooperatiba bakoitza bere politika propio egiten du, baina baditugu politika komunak ere. Kooperatibak oso ezberdinak dira, tamainari, uneari dagokionez, batzuk handitzen dira, beste batzuk ezain beste, sektoreak edo eskaintzen dugun horretan, ez dakite, supermerkatu batean, zarreko kutxan egotea, edo zentro teknologiko batean aditu izatea. Oso ezberdina. Bi kontzeptu daukagu. Alde batetik marka enplegatzailea. Eta hori kooperatiba bakoitzarena izango da. Bakoitza bere proposamen ezberdindua dauka. Baina gero, eredua daukagu, eredu parte hartzaile bat, eta aterkin marka izena ere ematen diogu. Zertan saiatzen gara gu?
Nola artikulatzen dugu hori guztia? 3 mailatan, lehen maila batean, praktika komunitate bat daukagu. Bertan, kooperatiba ezberdinekin aztertu egiten ditugu, kanpoko kasuak, barrukoak ere bai, azterlanak egiten ditugu, irudiari, pertzepzioari buruz, hor nolabait eskarmentuen truke bat dago, eta hortik diskurtso bat ere sortzen saiatzen gara. Ez badago diagnosi komun bat, jakiteko ze gertatzen ari zaigun, oso zaila izango da gero irtenbideak soluzioak ematea. Batez ere gurea bezalako ereduain deszentralizatuetan. Lehen geruza hori beraz oso garrantzitsua da guretzat. Bigarren bat ere badaukagu, kooperatiba bakoitzari laguntzea. Alegia, talentua erakartzak zer esan nahi du zure ikuspegitik, zure negozio ereduan, zure inguruan, zure gune geografikoan baita ere, nola jarri dezakegu abian hor estrategia bat. Eta 3. geruza bat, interkooperazioa deituko genioke, sinergiak sortzean datza. Mondragon People plataforma daukagu hor, sortu duguna, bertan eskaintza berri ematen da, baita ere azaltzen da zer den kooperatiba, espazio bat dauka, gune bat dauka kooperatiba bakoitzak, eta diferentziala ezberdintzen gaituena ere adierazten dugu hor. Plataforma kontzeptu oso zabala da. First Lego League finantzatzea izango litzateke hoietako bat, hor plataforma bat sortzen dugu, zertarako kooperatiba bakoitzak First Lego League horretan, robotika lehiaketa dira 6 eta 16 urteko gazteentzat, erronka bati erantzun behar diote, eta saiatzen gara STEM bokazioak sortzen, edo zientifiko-teknologikoak. Tresna oso baliagarria da, oso baliotsua, kooperatibak inguruko ikastetxeekin harreman bat izan dezan, eta pertsonek banaka parte hartzeko aukera izan dezaten, ekipoari lagunduz, taldeari lagunduz. Horrelako plataforma sortzen ditugu. Eta gero azkenen ekosistema bat osatzen dugu. Mondragon ikusteko modurik egokiena da, ez garaje batetik sartutako zerbait moduan, baizik eta eskola profesional batetik Mondragondik 5 ikaslek lehen kooperatiba sortu zuten, gero historia luzea daukagu, zentro teknologikoak, unibertsitatea dauzkagu, gure talentuaren ekosistema propioa, eta denbora luzean oso ondo etorri zaigu, eredu dual oso aurreratu ere badaukagu. Eta hor saiatzen gara, elkar babesten, elkarri laguntzen, ekosistemari egokitzen zertarako, behar ditugun emaitzak lor ditzagun, askoz handi nahiagoa baitira, ez dakit horrekin azaltzen duan. Eskerrik asko Inigo. Hurrengo galdera, 3 egingo dizuet, edo zuetako edo zeinentzat, izango da, zuen erakundek forma juridiko ezberdina dituzte, eta parte hartzeko 3 eredu ere bai. Kudeaketari dagokionez, kapitalean, emaitzetan, eta bar, eta bar. Uste duzue, zuen egiteko modu propio hori dela eta errazago gertatzen zaizue erakargarri izatea, talentuan hitz horrentza, diferentzial hori ematen dizue, ezberdina den hori ematen dizue, funtzionatzeko modu horrek, goizean zerrepatu dugun hori. Nik uste dute, parte hartzeak eta beretan sinesteak, banakakoa, norbanakoa parte hartzen ari dela, horrek ematen duela punts berezi hori. Parte hartzen duena, parte sentitzen dela uste du nik. Gutxiago edo gehiago parte hartzen duena, engantxatuta lotuta baldin badago, jarrera hori baldin badauka, usten badiozu gainera, erabakietan parte hartzen, esango nuke horrek areagotu egiten duena. Berredura, ez el terminoko da euskaraz erabiltzen dugun terminoa. Eta eredu bat izateak laguntzen du. Eta ezinbestekoa da. Gure bezalako enpresa txikientzat, azten jarraitu nahi baldin badugu, ezinbestekoa da. Gure kasuan, hasieratik bertatik hala izan da. Osagai garrantzitsutzat hartu da, pertsonak garatzeko. Lehen aipatu dudan bezala,
gune argi hoiek izateak, parte hartzerako, espektatibak kudeatzeko, bueno, parte hartuko dut, nun parte hartu dezaket, nun ez, bueno, nola dagoen hori guztia, ez, gobernantza ereduari dagokionez. Esango nuke, hori erakargarria dela. Eta laguntzen digu guztioi konektatuta sentitzen. Eta helburu horren barruan, gure partea dauka, gure ekarpena egiten dugu, guk bakarrik egin dezakegu hori, ez? Ezin du beste batek gure ordez egin. Hasten zara ulertzen nola eguneroko lan horretatik helburu hori sortzen eta eraikitzen zoaz, eta hori pertsona bakoitzari dagokio. Lankide batek, nire hasierako egun haietan, esaten zian, danok ezberdinak gara, baina danak berdinak. Eta esaldi horrek ukitu egin hau, ze hala dela uste dut. Parte hartzari esker, kontzeptu kolektibo hori eraikitzen laguntzen digu, zerbait eraikitzeko horretan, ez? Baina bakoitza pentsatzen duen eta sentitzen duen horren ekarpena eginez. Bi gauza, forma juridikoak ez du bermatzen parte hartzaile izatea, ez da erakargarri izatea ere, eta gutxiagorik ere. Arkitektura juridikoak bai laguntzen du, zenbait osagai erakundetuta edukitzera, gobernantza bat, eta baina azkenen egiten dugun hori da gakoa. Egiten dugun hori enpresa bat erakargarri izatea edo ez ekarriko du. 2016an bideo honekin genuenean, gero berriro 2020an inkesta bat egin genuen, 800 lagunetik gora, gaztetik gora, bai Euskadi eta baita Nafarroan ere. Esperimentatuetako bat zen galdetzea zer zekiten kooperatibismoari buruz, Mondragoni buruz, zer atera genuen hortik. Hasteko, erakargarri izateko, garrantzitsuena dela zure burua ezagutzera ematea, ezagutaraztea. Mondragon kooperatibetatik, 80 bat dira, eta horietako oso gutxi ezagutzen dira, laboral kutxa eroski, Orbea, edo unibertsitatea alde batera utzita, beste asko ez ezagunak dira. Aipatu ditudan horiek, merkatuan ikusgarritasun bat daukate. Naiz eta guri beste horiek ere ez ezagunak irauditu. Inkesta horretan ikusi genuen, erabat aldatu behar genuela gure komunikazio estrategia. Urte askotan zehar komunikatu dugun hori etzegoen bideratuta talentua erakartzera, baizik eta bezeroak erakartzera, edo gure burua gizarteari ezagutaraztea. Eta hor, konplexuetatik abiatuta ere gento zen, ez gara beste batzu bezain profesionalak, eta bar. Baina orain, Volkswagen bati esango aizu, gu ere zue bezain handiak gara, herrialde askotan dago presentzia, berdinak gara, beste hoiekin alderatuta. 2016an eta 2020an esaten zitzaigun, gutxien ezagutzen ziren hoiek, galdetzen genien, hauek ezagutzen dituzu, ezaugarri hauek ezagutzen dituzu, eta horrek erakargarriago egingo luke Mondragon kooperatiba batean lan egitea? Tira, ikusi genuen, parte hartzeak egiten gintuela ezberdin, berrikuntza ekosistema eta ingurua eraldatzearen aldeko konpromisoa, ez? Esaten zitzaigun, hoiek ez ezaguna zirela, eta aldi berean oso erakargarriak zirela. Hori eman zuten inkestak. Beraz, erakutsi behar dugu ezberdinak garela, hor balio erantzi bat dago, altxor bat dago hor, garatu beharrekoa, esplotatu beharrekoa, ze denek ez daukate hori. Eta esango nuke hori izan zela atera genuen ikasgaietako bat. Pare bat galdera bat ditut, baina batera egingo dizkitzuet, esan diateia demoraz justu gabiltzala, baina egin nahi ditut galdera horiek. Beraz, eskatuko nizuke azken erronda honetan, beste bi galdera horiei erantzutea. Alde batetik, oso argi geratu da, enpresa proiektua dauzkatzuela eta konpromiso nabarmen daukazuela gizartearekin eta lurraldearekin, inguruarekin. Eta beraz, nahi nuke kontzeptu batzuk azpimarratzea, ikusteko zein den lotura hori pertsonen eta talentuen erakartzeari dagokionez, bertako ingurumenari lotzearekin, zein da lotura hori. Eta bigarrenik, ze esango zenieke beste enpresei,
uler dezaten parte hartze horrek baduela pisu garrantzitsua erakarri gertatu nahi dugunean, pertsonek bat egin dezaten gure enpresa proiektuarekin. Hemen ideia ezberdinak partekatu dituzke. Bueno, aholkuak ematea zaila da, baina nik esango dizu ze ikasi dugun, zer egiten saiatu garen. Eta gero bakoitzak aplika ditzala etxean, edo pasa behar duen iragazkia. Galumen inkesta bat bada, oso gustukoa dudana, nazioarteko inkesta bat da, eta hitz egiten du gazteen konpromisorik ezarena, eta bar. Zer 3 ideia botatzen ditu, eta erantzun asko ekartzen dizkigu kooperatiboi. Gaur, zailtasuna dauzkagu, atzemateko, kaptaziorako, eraikuntzatik hasita, baita kamioi gidarietara ere, eta informazio teknologiaren arloan ere, gabezia handia dauzkagu. Eta gainera leian ari gara sektore ezberdinen artean, Industria 4.0, egoera zabal bat, konplexu bat daukagu. Eta hor, enplegu eskatzen dutene daukate azken hitza, neurri batean behintzat. Aipatu den inkesta horretan 3 ideia daude. Gazteak, gu baino askoz konektatuago daude. Gu gure garaian geundena baino gehiago, interneten daude, eskaerak jasotzen dituzte, eta enplegu eskaintzak, konsumitzaile gisa hartzen dituzte, edo aztertzen dituzte. Beraz, hor aurkezteko modua aldatu beharra daukagu. Bestei, gure burua erakusteko beste modu batera egin behar dugu, eta ez Gipuzkoarrok egin izan dugun bezala, ezta? Eta ez gara hemen gezurrak esatea zari, ez modu erreal batean, benetako batean, egiazko batean bestela, denbora galtzen ari zara, eta espektatiba okerrak sortzen ari zara. Hasteko beraz, konektatuago dira eta enplegu kontsumitzaileak dira. Bigarren ideia. Helduaroren hasieran, ikasketa bukatu nahi izaten ditugu, lana aurkitu, autoa aurkitu, bikotekide bat hartu, hipotekatu, hori guztia aldatzen ari da. Arrazio ezberdinak medio. Autoa, adibidez, jaztakit erosten duten, jaskok ez dute gidabaimenik izaten, seme alabarik ere askotan ez, nahiago zakur bat, etxerik ere ez, nahiago alokairuan. Konpromiso gehiegi ez dituzte hartu nahi gaztek. Referentzia taldea, gure kasuan, familia zen, eta orduan lana izaten zen baliabideak familiara ekartzea. Orain askoz exigenteagoa dira lanari dagokionez, lana askoz garrantzitsuagoa da beraientzat. Ez daude presen baite gauzatik pasatzeko, lehen familiagatik egiten genituenak. Beraz, lana garrantzitsuagoa da. Askoz garrantzitsuagoa guretzat izan zena, baino askoz exigenteagoa dira. Horrek esan nahi du era batera jantzi behar dugula gure burua edo dena delako eskaini behar dugula? Ez, argi eduki behar dugu zein den gure izaera, gure identitatea, eta zenolako talentu erakarri nahi duzu. Nire bazkide izan nahi duen baten kide ez dut izan nahi, baina horrek ez du esanek gauzak aldatu behar ez ditugunik. Esentzia bat, mami bat mantendu nahi dugu, baina gauza batzuk aldatu behar ditugu, pandemiarekin aldatu diren bezala. Baina galderara itzulita, lurraldeareko konpromisoa. Hor, helburua ezinbestekoa da. Galupen inkesta horietan berri onak zeuden, alegia, helburua garrantzitsua da. Eta jola zaie helburu jakin bat duen enpresa baten lan egitea, edo kalitatezko lan bat izatea, edo zerbait esateko gai diren enpresak, diferentzial bat egon daitekeen lekuan, ez? Ni enago besterik gabe aginduei erantzuteko, ez? Hor, eredu kooperatiboa eta parte hartzailea oroar garrantzitsua da ekarpen bat egiteko, ez? Eta hori esplotatu behar dugu. Sí, yo diría que como empresas participadas se nos presupone que impactamos positivamente. Guk eragin bat izan behar dugu gure lurraldean, ez? Jakintzat ematen dugu hori horrela dela, enpresa parte egitua garen aldetik, baina hori komunikatu egin behar dugu, benetako egin behar dugu. Erakarri nahi dugun talentu hori kezkatuta dago erronka batzuen aurrean, lurraldeari lotuak diren
erronka hoien aurrean, eta hor esfortzu handia egin behar dugu hori guztia neurtzeko eta gauzatzeko, jakiteko benetan zenolako eragin ari gara izaten gure inguruan, gure lurraldean. Ez dakit aholku bat ematera ausartuko nintzateke Inigo esan duen bezala, baina nik parte hartzean sinisten dut, eredu horretan sinisten dut. Beti enpresa partaidituetan lan egin dut, eta lehen pertsonan ezagutu ditute horren etekina, horren onura, eta partaidetzapeko enpresa batean egotea da, ausarten jardun bat, ariketa bat. Uste dute ausart jokatu behar dugula parte hartzarekin, baina esango nuke onura, horrek daukan onura garrantzitsua dela. Beraz, aurre egin behar dugu parte hartze guneetara, parte hartze gune seguruetara, eta zalantzarik gabe hor etekin bat ikusiko dugu proiektuak modu kolektiboan erekiko ditugulako, eta beraz hor aukera handia dago. Azkar esango dut. Nire aholkua. Zuk bezala. Esango nuke parte hartzea sinetxe egin behar dugula, hor ez dagoela marketingik. Eta nik arazo nabarmat ikusi dut enpresa batzuetan. Parte hartzea askotan marketinga izaten dela, eta hor utz egiten du. Orduan utz egiten du. Gero, inguruarekin daukagun harremana gurean ezinbestekoa da. Zorionez, euskalduna gara. Eta euskaldunoi asko kostatzen zaigu ateratzea, kanpora ateratzea. Eta orduan zentral aurretxun dagonean eta zure foko nagusia aurretxu denean, ezinbestean sustraituta egon beharko duzu inguru horretan, lurralde horretan. Ze zure langile izango diren hoiek baloratuko dute, balio bat emango diotu horri. Gainera, uste dut askotan ez garela konturatzen zenbat markatzen gaituen non jaio garen. Pentsatzen jartzen zarenean. Ni, Xabier, jaio izan ez banintz, jaio nintzen lekuan ziurrenik, nuke egin dudan hori egingo. 1000 biztanle dituen herri batean sortu nintzen, balio batzuk jaso nituen, baina Smart Lock sortu den lekuan sortu izan ez baliz, elitzateke orain dena. Non gauden, gure inguru horrek markatu egiten gaitu, eta gure kasuan lagundu egiten digu. Ezer ez ginenean, nik esan beharra daukat, Urretxuko udalak asko lagundu digula, oso eskerroneko gaude, benetako esfortzua egin du gure enpresarekin, guk erabiltzen genituenak, hain ezberdin zirenean, besteen aldean, WhatsApp berdin, elkargik lagundu izan ez baligu, hark eman zigun bultzada. Eta behar genuen indarra eman ziguena, giarra eman ziguna, elkargik gabe ez dakiz ginateken gaur, behar bada Maldangora joan ginateke. Asko zor diegu, beraz. Sabinek esan duen bezala, aprobetxatu beharra dago garen hori dauzkagun balioak, alderdi on horiek, positibo horiek, eta kanpoan gaudenean, kulturartekatasuna ere aprobetxatu behar dugu. Ni pentsatu nahi dut, Smart Lockek kanpora begira egingo dula lan bat zertarako arrakasta bat izateko, eta horrek aukerak ekar ditzan berriro gurera, ez? Eta horrekin batera, aberastasuna Euskal Herrira, Gipuzkoara eta Urretxura. Ez dakit oso politiko egin duen azken parte hori, baina tira. Eskerrik asko benetan Iruroi, Xabier, Marian, Inigo eskerrik asko, gaurko bilera hontan mai hontan parte hartzaren, atzekin jaundiz aritu naiz, espero dut entzuleak ere gustu arituko ziela, eta eskerrik asko mai hontan parte hartzeko gonbitea luzatu dizuegunean, guri ere, talentua, pertsona, gaitasuna zue daukazuen jakintza, erakartzen lagundu dieguzuelako. Eskerrik asko. Mila esker guztioi, eta benetan eskerrik asko, asko laguntzen du besteen begiekin ikusteko aukera izatea ez da askotan gertatzen, baina askoz gehiago ikusten da eta sakonago ikusten da zalantzari gabe. Esan dugu hasieran, Gipuzkoa
parte hartzearen eguna ospatzen du, gure artean, eta Sabinek ere azpimarratu du, jakin badakigu parte hartzearen kultura eredu hori bereziki sendoa dela gure artean, eta badakigu ez dela bapateko zerbaiten emaitza, baizik eta urte askotan egindako lan handiaren ondorio edo ekarpena. Eta gaurko jardunaldia ixteko, eskatu nahi diot, berehala gurekin izango da atrilaia prest dugu, ezan, bai. Ane Insausti izango da gurekin, eta berari eskatu diogu nola baiteko, balantzea edo egiteko, aipatu dugu ere, talentuaren bidetik begiratu diezaiokegu parte hartzearen abantaila sorta horri, baina baita ere, enpleguaren kalitatetik eta bar luzea. Berari eskatuko diogu, programaren nondik norako azaltzeko eta honekin itxiko dugu jardunaldia. Ane, eskerrik asko. Egunon lehenik eta behin guztioi, eta nola ez, mila esker parte hartu dezuten guztiak, benetan mila esker eskertzen da, eta baita ere, onat etorri zareten guztioi, agendak badaki komplikatua direla, eta tartea bilatzea ez dela erresa. Beraz, benetan eskerrik asko hemen egoteagatikan. Zer esango denik orain, dena esan da dago, ez? Ez lo que pasa, tokatzen zaionan bateria azkena hitz egiten, ez da batere lan erraza zentzu horretan, eta orduan nik, labur izango naiz. Bai, gustatuko litzaidake, gogoeta batzuk egitea gustatuko litzaidake, lau gogoeta oso azkar esan bezala dena esan da dagoeneko, baina bai parte katzen ditugu lau gogoeta egin nahiko nituzke, eta gero nola ez, diputatu nagusiak Eiderrek aipatu duen bezala, gu baitare, gure responsabilidadea, gure ardura da, aldundia bezala, zentzunetan ere gure alea jartzea, eta pixko bat datu batzuk aipatuko ditut oso azkar, orain arte egintakoaren lana, eta etorriko den lan horren urratsak ere bai pixko bat markatzen dituen bide hori ez. Gogoeta horietan, esan bezala, lau gauza oso azkar aipatu nahiko nituzke, 4 reflexiones. Ja da aipatu da, Xabinek oso argi esan du behin baino gehiagotan. Eredu parte hartzaile gure denean daude, ez da ezer berria. Gipuzkoaren aldetik denbora daramagu ildo horretan lanean, eta postu hori egiten. Eredu parte hartzaileen alde egiten, ez soilik enpresen munduan, beste arlo batzuetan ere bai. Zutargirekin ikusi dugu, eta ikusezeko baita ere, hezkuntzan, zentro teknologikoetan, eta bar, hori esan da gero uste dut izateko modu bat dela, egiteko modu bat dela. Eredu parte hartzaile hitz egiten dugunaz, auzolan aipartu behar dugu, hain gurea duguna, komunitateaz ere bai. Ni naiz, gu garelako, horixe da esaera, ez da? Horixe ere bada gure esan moldea. Hitz oso ederra dira horiek, baina hori esan da gero, hemen dator hausnarketa lanean jarraitu behar dugu, apustu ere egiten jarraitu beharko dugu. Zergatik? Ondo esan den bezala, ongi izateko gizarte batean bizi gara, non eredu partatzaileetan zerikusi handia daukaten, zergatik? Esfortzu eta ahalegin handia egin dutelako horreko belaunaldiek, horregatik daukagu ongizate eredu hori edo gizarte hori, baina gure ardura da ongizate hori, ekonomia indartsu hori ondorengoai uztea. Hori egiten aritu gara orain arte, baina apustu hori egiten jarraitu beharko dugu. Etorkizuneko ongizate hori izan izateko. Erantzukizuna, beraz, lehen hausnarketa. Jarraitu behar dugu bide horretan lanean. Bigarren hausnarketa, bigarren ideia. Xabinek esandakoari jarraikiz, beste esamoldu batek harriko nuke. Azkarrago joango naiz bakarrik, baina elkarrekin urrunago iritsiko gara. Zer esan du horrek, zenbaitetan parte hartzeko ereduak ez direla azkarrenak izaten, baina bide laburrenak ez izan da ere, egokienak izan daitezke. Uste dut, emaitzak onurak ekartzen dituela eredu parte hartzen egiteak, eta asko zurrunago garamatza horrek. Asko zurrunago helduko gara bide horretatik. Enpleguaren kalitatea,
errotuta egotea, enpresak errotuta egotea, beraien lurraldean, eta proiektuen jarraitutasunean, ez da, belaunaldi arteko erreleboa, hori erronka handia da, Gipuzkoako enpresa handientzat, askorentzat. Bigarren hausnarketa beraz, bide laburrena ez, baina bai egin beharrekoa. Hirugarren hausnarketa, eredu bikaina auki dugu mahai inguruan. Bide hori ez da bakarra, ez dago formula magikorik, ez dago formula bakarrik, formulak ezberdinak dira. Eta enpresaren arabera, testuinguruaren arabera, egoeraren arabera, eredu parte-hartzailearen modu bat edo beste aplikatu behar da. Sabinek esan du bezala, kapitala, kudeaketak, emaitzak hori ikusiko du, ez? Horren emaitza izango dira. Azken hausnarketa bat denean daukagu, baino lanen jarraitu behar dugu, ez da bide laburrena, eta ez dago bide bakarra. Horiek orainezko 3, baino 4. hausnarketa bat, babeserako ekosistema bat daukagu, eta hortan zorioneko gaude. Ez dut inor aipatuko, ez baitut inor kanporantzina, baina badugu ekosistema bat egiten duena, alde batetikan, enpresek ikustea zein den eredu parte hartzaile egokiena. Eta alde horretikan, praktikan edo ezartzea posible egiten duna. Aldundi bezala hor dago. Eta zentzu horretan oso labur, porque hotz pixko egiten du hemen eta kafea itxoeten daukeu. Orduan oso laburra izango naiz, baina bai nahiko nituzke egitasmo pare bat aipatu epatzekoa direlako pare bat zenbaki, eta garrantzizkoa direlako. Diputatu nagusiak eiderrek aipatu ditu, diru laguntzak zentzu horretan, eta guk enpresak, langileak, enpresen partaidetzan orte parte hartzeko denbora damagu hortan lanean, eta zenbaki pixko bat hori erakutsi egiten dute, ez? Aurten bakarrik, 23 ekimen jarri dire martxan, 726.000 euroko lanlerro batekin, eta azkeneko 6 urteotan, ari gara hitz egiten 6,1 milioi euroko diru laguntzetaz, eta diru laguntza hauek zenbaki kopuru honen, diru kopuru honen 185 langile baino gutxiagoko enpresetan izan da, eta 142 industrian. Azkenean horrere gure ADN-a bertan ikusten da. Honek suposatzen du 680 enpresa egon direla honetan inplikatutak, eta jatxun 17.000 langile mugitu ditugula. Orduan argi dagona da gure konpromisua hor dagoela, eta nola ez beste moduan ezin du izan jarraitzen egongo dela. Enpresen jarraipenaren ingurun baita ere lanlerro konkreto bat izan dugu adibidez aurten, eta zentzu horretan aparte 323.000ko diru laguntza ere martxan jarri dugu. Lehen aipatu da pizgarriak, zerga politika, hemen egon da gurekin Ogasuneko diputatua, bera nin baino asko zero beto hitz egin dezake honetan, baino labur baita ere esan, datu batzuk eman ditu baita ere eiderrek, esan du dagoeneko, ogerraz balimanago 3.000 pertsona baino gehiagok ez, lortu dutela pizgarri hau, iaz bakarrik 822 pertsona esan ziren, eta 116 enpresa. Zenbakia zaratago, hor balioan jarri nahiko dukena da, konpromesua. 822 pertsona hauek benetan konpromesu bat egin dute eta epe luzera. Enpresa baten parta izan sartzeak suposatzen duena, kapitalotan aratago, suposatzen duena da benetan konpromisua enpresarekiko eta ustidazu esaten gizartearekiko baita ere. Gero, baita ere, hemen aipatu da dagoeneko Smartlockeko eustetz izan dela ez, elkargiren aportazioa, zentzurretan ere guk ere elkargirekin lana estu egiten dugu, eta baita ere aipatzekoa da aurten bakarri 7 proiektutan 2,1 milioiko mailegua bideratu izan dela langileak enpreseko kapitaletan sartu alizateko. Eta azkeneko 7 urteotan, 9 milioi baino gehiago mugitu direla euro, baino gehiago mugitu direla zentzu horretan. Etorkizuna eraikizek ere bere aportazioa egin digu, proiektu pilotua jarri ditugu martxan partaidetzaren inguruan, eta honek egin diguna da ikasi. Ikasteko aukera bikaina izan da guretzako, nolabait gure politikak ere hobeto lerrokatzeko eta gauza batzuk ere aldatzeko aukera hori izateko. Eta hemen, eta abar batean jarraitu dezaket, baina ez dut egingo, lehen esan bezala kafea itxoiten daukazute, baina bai nahiko nuke laburbiltzeko esan, tradizioa badaukagu, kultura badaukagu, ekosistema sendoa badaukagu hontan lagunduko gaituena eta ibilbide bat egina daukagu. Gainera, ziurgabetasun testuinguru honetan, badakigula testuinguru badala, sentitzen dudala, baina etortzeko, geratzeko etorri dana. Hori horrela izan da, partaidetzako modeloek nik ziur nago eta konbentzitua nago aportazio ona egiten dutela. Orduan zentzi horretan, eskerrak eman hemen zaudeten guztioi, honengan ere konfiantza izateagatikan, eta gure aldetikan aportazioa eta gure ardura
oso argi dugula eta honengatikan apostu egiten jarraituko dugula. Mila esker denori. Eskerrik asko, Arintxosti diputatuari, eta honen bestez, orain bai, amaitu egingo dugu, pentsa orain luzatzen naizela ni, ezer kafea itxuiten nahi gehala, bai. Bueno, zerbait bai esan behar eta nahiko nuke, eskerrak emateaz gainera, gaurko ekitaldia antolatu duen lantaldearen izenean, eskerrak eman bertaratu zaretelako, eta eskerrak eman urtero eskaintzen diguzuelako aukera bat, gure burua zaratago, mundu hontan, gure tokatu zaigu mundu zati honetan zer egiten ari garen pentsatzeko, eta besteekin gogoetak partekatzeko. Aipatu da proposito edo hitza, ez da, aipatu da helburua zertarakoa, aipatu da erantzukizuna, aipatu da agian ez dela biderik errexena, baino beste bide guztiak ere agian errezago direla, baino ez dakigura askotan ora eramaten gaituzten, eta aipatu da belaunaldien arteko ardura hori ere partekatu egiten dugula. Eredu horretxek islatzen du, gaur hemen ikusten dena, eredu horretxek islatzen du, etorkizunarekiko ere konpromisoa eta orainarekikoa. Eskerrik asko, eredu bat zaretelako, mila esker aukera hau eskaintzeagatik, eta orain bai, Gipuzkoako parte hartzaren eguna goizeko zati hau hemen utziko dugu, eta iruditzen baldin bazaizue, kafe bat hartuz jarraitu ahal izango dugu hizketan. Mila esker guztioi. Gracias.